Naiz irratian, bigarren kafea. Egun honetan gitorri bigarren kafera. Aste arraroa da, batzuk lan, bestek jai, baina egu hementxe gaude, egunero bezala. Tira, egunero bezala, bihartik aurrera ez gara hemen egongo. Landako gunean egongo gara, Durangoko azokaren sekretua kontatzen. Sekretua kontatzen eta hotza pasatzen. Landako gunea, abendua, ateak zabalik, horrek esan nahi du izoztuta amaituko dugula. Walt Disney bezala? Walt Disney bezala. Soñaste ver, has oído el lobo aullarle a la luna azul, o has visto a un lince sonreír, has cantado con la voz de las montañas y colores en el viento descubrir, y colores en el viento descubrir. Gaurko egunez, 1901 jaio zen Walt Disney, Amerikako Estatu Batuetako zinema ekoizle, zuzendari, gidoigile eta bikoizlea. The Walt Disney Companyren sortzailea, munduko ikuskizun konpainia handienetakoa. Walt Disney eta bere langileek munduko marrazki bizidun famatuenetakoak sortu zituzten, tartean Mickey Xagua, Disneyren alter ego omen dena. Haren lanek sari ugari jaso zituzten, guztira 59 aldiz nominatu zuten Oscar sarietarako, eta horietako 26 irabazi zituen, urte batean 4 sari ere irabazi da. Eta mito baten protagonista da. Urte luzez, Disney hil baino lehen izoztua izan zela zabaldu zen, ezkerreko birika sendatzeko aurrerapen zientifikoak egon bitartean. Hots, kreonizatua izan zela. Baina, gezur omen da. Carpet ride, a whole new world, a new fantastic point of view. No one to tell us no or where to go. Jarraitu ezagun zinemarekin eta jarraitu dezagun kantatzen. Gaurko egunez, 2012an, Les Miserables filma estrenatu zuten, Tom Hopperrek zuzendu eta Hugh Jackman, Russell Crowe, Anne Hathaway eta Amanda Seyfried aktorek antzeztu zutena. Miserableak, frantzesez Les Miserables, Victor Hugo frantziar idazlearen epika eleberri bat da, 1872an argitaratu zuten, eta 19. mendeko eleberri nabarmenetakotzat jo ohi da. 1815an hasi eta 1822an Paris hiriko ekaineko matxinadarekin batera amaitzen da. Eta aurrekoan, Maialen Tellabidek liburu eta pelikulen spoiler guztiak agintzezkigun. Used, twisted. There was no ransom to be paid, no song unsung, no wine untasted. But the tiger. Abesten jarraitzeko aitzakiarik onena abeslaria komentzea da. Gaurko egunez hiltzen Jorge Negrete mexikar abeslari eta aktorea, ranchera eta mariachi musikako abeslari bikaina izateatik oroitua. Eta gaurko egunez hiltzen Rita Macedo edo Conchita Macedo, jaiotzaz Maria de la Concepción Macedo Guzmán Garmendia Espartza mexikar aktorea, gidoilaria, ekoizlea eta jostuna. Bagoazen Mexikora Jorge eta Conchitarekin, oporrak nahi ditut. Azkin bat hartuko nuke oraintxe bertan. Con tu rebozo, llorona, porque yo me muero de frío. Tápame con tu rebozo, llorona, porque yo me muero de frío. Cada vez que entra la noche, llorona, me pongo a pensar y digo... Gaur hegazkinik ez ego, Juri? Ez? Ez, gaurko egunez gertatu zen 19. hegaldiaren kasua. Egun hartan, Amerikako Estatu Batuetako itsas armadako 5 hegazkin desagertu ziren Bermuden triangeluan.
Bermudetako triangelua planetako lekurik misteriotsuenetako bat da, itsasontzien eta hegazkinen desagertzei buruzko dozenaka istorio iritsi zaizkigu urteetan zehar. Azkena 2017ko urtarrilean, Florida zijoan ontzi bat desagertu egin zen, aurreko egunean Bahametatik abiatu ondoren. Misterio honi buruzko lehen albiste idatzia 1950koa da, Edward Van Winkle Jones kazetari sentsazionalistaren eskutik. Ordutik ehundaka historia idatzi dira, baina misterioa ez da argitu. Todo está en calma misteriosamente hoy. Nada me falta. No tengo problemas por resolver, ni dudas ni espejismos, me entretengo viendo atardecer. Misteriosamente hoy. Walt Disneyen kriogenizazioaren mitoa, Bermudetako triangeluaren mitoa, bigarren kafea baino honek kuarto milenio dirudi, Bota digu iraina, musikarekin konponduko dugu hori. Atzo orkestu zuen Izaro abeslariak 0 de enero lana, 12 abesti guztiak bideoarekin. Aurrik usten dugu Durangoko azokako disko arrakastatsuenetarikoa izango dela. Mendi baten zeharkaldia irudikatu du Izarok, disko honetan, mendi izugarri altua, tristurarekin hasten dena. Hasi berri isilik geratu nintzen, irainetan igerian alaberrez, baina ez dizut bueltatuko bat bera ere ez. Txitu nazazu albazu. Eta mendi ugari zeharkatuko ditugu gaur. Mendi Film Bilbao Bizkaia Festivala ostiralean hasiko da eta Aitor Helduaien Mateo komunikazio arduradunarekin jaialdiaren xehetasunak ezagutuko ditugu. Euskal Ekoizpenek ere leku nabarmena izango dute, Leire Gainarekin oinez lanaren inguruan ariko gara. Mikel Sarasola zuzendari eta ekoizilare gurean izango da. Zerbait aldatu da eta Ice Waterfalls lanak aurkeztuko ditu. Eta azterketa daukagu, ezta? Gaur gure musika irakaslea dator. Bai, Maialen Telabiderekin 19. mendeko Frantziara egingo dugu bidaia. Has gaitezen, abenduak 5 ditu eta lurraren mundu eguna da. Abenduak 5 ditu eta voluntarioen nazioarteko eguna da. Abenduak 5 ditu eta ninjen munduko eguna da. Abenduak 5 ditu eta asteartea da, ongitorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin alegiko aizkolari, Julen Goiketxe Arbego zogora aizkolari alkandora karriketa. Hombre, eskora maizleteron dauzkat, Egunon! Berdin! Zuekin basoko zuaitzen artean dabil elur oreina. Goiuri ezeiz arandi, egunon! Egunon! Eta zuekin oraintxe atzo afaldu etzuela konturatu eta Jesukriston gozea duela konturatu dena eta izketan ari zaizuena. Inigo Asensio Lurbide. Gaur, bigarren kafeak 678 garrena du, abenduak 5, goizak 10 eta 12 minutu. Gu hemen 3, iskutuan da bien laugarren bat ere badugu, baina tira, momentuz 3, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmoz. Naiz irratian zarete, bigarren kafean.
hemen dena dago, utzi genuen bezala, zauriak zaurit askotan, itxi ezin direla. Lerro hauetan erremerre, honen aitorpena, naizta lehenago egin nahi nun, hau dena, hemen gorde nahi nuke. Goizeko 10:14 egia esan onartu behar dizugu gaurko saioa pixat arraroa dela. Bagaude, ja hanka erdia Durangora bidean, bihar goizeko ordu hauetan Durangoko landako egunetik ariko gara zuzenean bigarren kafe berezia eskaintzen, eta nahi bere, bada ez, ezkontza bezperako urduritasunaren giroa hemen bigarren kafean. Ez Goiuri, aurpegi arraroa jarri dazu ez, hainbeste ez? Ez naiz sekula ezkondu. Ez da ni ere, baina ikusten du jende ezkontza bezperetan oso urduri biltzen dela. Bale, ados. Azken ordura arte gauzak prestatzen, jatetxearekin azken bilerak izaten, nik gaur imaginatzen dut, arratsaldeko 8 bederatzi inguru horretan landakotik gu botatzen ibiliko direla, ibiliko garelako muntaiaren azken txampan. Bai ezko eman edo ezko eman pentsatzen, ezkontzetan azken ordura arte, ezpada. Uia, bai ezko eman dugu, orain ja ezin datzera atzera egin, Niri bihar ez etorri, zera, tipako mina daukat edo buruko mina daukat. Nahiko lan izango duguta. Goiuri? Ixili, nago ni, Buruko mina ez daukazu, ez da? Pakean dagoenari pakean utzi. Inoiz ez da izan debalde. Maite duten tartearekin abiatuko dugu saioa, egunero bezala, eta bide batez gurean dugun bisitari ere botako diogu maite dut, eta bota nahiko balu guk mikrofona irikiko diogula. Berak aukera dezala, bai edo ez, dagokion momentuan, nik bazpade mikrofona irikitzen joango naiz. Julen Goiko Txarbegozo, zeina zure maite duta? Begira, errexeti jota, horrek ez du esan nahi besteri prestatuta ez neukanik Goiuri, ez begiratu arraro. Durangorekin du lotura, ze aurtengo ekitaldia izango da, zuek aurreko urtetan egin du zuek Durango Full Experience, lehenengo gunetik joan eta azkener artean ibili. Aurtengo izango da hori ingo duan lehendabiziko aldia, eta badut, gogoa, hor badaude mito mordo bat, Durangon behin azoka itxitakoan gertatzen direla gauzarik onenak eta horrelakoak, ez dakit, behin ere ez dut horretarako aukerarik izan, aurtengo izango da lehen eguna, eta badaukat intriga puntu horiea behin azokako ateak itxita Palentinon eta ze gertatze ote den edo. Zuk ezagutzen duzu landakoko segurtasun zuzendaria? Ez. Gure oso... Nor da? Julian gure laguna, oso laguna, ez dakigu aurten bera egongo den hor, jubilatzetik gertu ere ibiliko zen. Erretiroko adina hurbiltzuen, bai. Ezagutu genuenean, baina tira, han balin badago, hori izango da, Durangon ezagutuko duzun pertsonarik garrantzitsuena. Bai, Bai. Aurka egintzen du? Aurkeztuko dizugu. Bueno, bale, horrela bat inbada. Bai, Julian futbolzalea da. Aha. Bai, atletikekoa. Eta orduan, pixkate goxatu egin behar da, eta, goxatu egin behar da gizona. Besterik, ez du gehiago eskatzen, konversazio pixka bat, hori biltzen da transistoriarekin, garai batean bezala, irrati zaharrarekin hor eskuan partiduan zuten, eta, tipo... Maitagarria. Nahi nuken bezala, zuen begietan naizela, beti nahi nuken bezala. Esan ezinen erretratu bat diskoa izango da Durangon, beste 11 diskorekin batera, disko eta liburuen azoka bihar abiatuko da, eta esan da bezala gu bagabiltza, nolabait, burua pixka bat, han eta pixka bat hemen dugularik. Goiurik burua oso konzentrauta dauka Julen, ze pentsatzeko txapela jarri du. Ikuste dut. Aste honetan, egun desentetan jarri du, eta aurrekoan ere bai, beraz? Ez, abenduaren batetik... Zehar izara makinatzen Durangorako? Ez, nik esan nuen, abendua iristean, pixka bat Gabonetako kutsua jarri behar nuela hemen, bestela zuek Grinch utxak zarete, eta orduan, jazen dut hau, pixka bat ukitu hori emateko, nora inogak ez zidan uzten, arbola jartzen, da horrelako gauza. Hori ez da egia. Hori ez da egia. Ez da egia? Egia da. Bai. Segi, zein azure maite duta? Bida, nire maite duta da, atzo nire lagun batek, bere proiektu berriena aurkeztu zuen, Donostin, Julen, zegin barre. Ez dut barrerik egin. Eta bildu ginen, ezagun asko ikusteko, bideoklip, ordu erdiko bideoklip luze bat, eta oso arratsalde polita pasagen nuen elkarrekin,
baino nire maite duta da, gerora eduki nuen sentsazioa. Iruditu zitzaidalako oso polita joatea ohera, zure lagun batekiko horrelako harrotasuna sentituz. Eta oso harro sentitzen nintzen ni atzo gauean etxera iritsi nintzenean, nire lagunak egindako lanaz harro, eta sentsazio hori gustatu zitzaidan, eta hori xean ere maite duta. Sondo? Ez dut bat ere maite gaur bisita berezi bat izan dugu, bueno, bi bisita berezi ditugu estudioan, bi lagun etorri dira gaur estudioa. Batek mikrofonoa parean du eta badakit hitz egingo duela, besteari berriz eskaini diogu maite duta gurekin elkarbanatzea, eta hola eskuarekin ezezko keinu egin du. Batxatean jarri dute, zein da pertsona ezkutua? Hori gu beste jakitea litzateke. Hemen gabiltza, nakartarrak ere entzuten, Lore Talaban, egia esan, Durangoko musika guzti entzuteko aukera izango ote dugun, zalantzan jartzekoa da, baina diskoak entzun, liburuak irakurri, hortantxe dabil gure bizitza azken egunotan. Hementxe daukagu txata, gorkak dio egunon, gaur Julen Alkandura gustatze zait, Spiderman derrek, aupa, nire maite duta da, zubia datorrela talasai iganden ezeizara nola gozaltzera. Guri, hemen uste dute ezeizako kajatxo bat ekarri digula lagun izkutuko honek. Etzen hona faldu inigo, ez, egia esan ez, hola patata brava o irusaltxa itako batzu janitun. Eta risotoa. Eta risoto pintxo txiki bat, hola, baina hori ez da faltzea, hori, kakazarra. Atxale gozortzitan, berriz eren saiatzea joateko, eta gero gaur goizen gozea, baina, badakit postal kolekzionistak dabadaban egongo dela, eta ez ezagutzen dabadaba. Oso ondo gorka, benduak 27 aitzakia parea daukazu. Eta esan ezin eren jira dator, zenbat plan, atzo hartu nun martxon bulego ikusteko, kursalen, horre ere sarrera gutxi geratuko dira, eta zein da pertsona ezkutua, ezin kontatu berak ez badu bere nortasuna agertu nahi, ezta? Nik nire maite duta kontatuko izan, nire maite duta da katilu hau, eta Instagrameko algoritmoak horrelako gauza xelebrak egiten dizkizunan. Eta kontua da, lehenkoan agertu zitzai dela, kamiseta eta katilu bat, ziona, I like coffee and kayaking, and maybe 3 people. Alegia, maite dut kafea, eta pirauan edo kayaken ibiltzea, eta agian, 3 pertsona. Agian. Eta, esan, hau da, asmatzea, Eta momentuan, konsumismoaren bulkadari ezin helduta erosi ginuen, eta menabil, kafesne hartzen katibio handia delako eta kafe utxa hartzeko ez duelako balio, eta orduan, nola baite, erabili behar. Hau da nire maitu duta, Goiuri. Osondo? Zu guztu zu Julen, Aitor helduaien Mateok prestatuko zuela bere maite duta? Aitor helduaien Mateo jada badaki bigarren kafeara etortzen den bakoitzean zer tokatzen zaion, eta ez dakit prestatuko zuen edo ez, baina aterako da, frantzetik. Ez dakit 8 txikian bertxotan jarriko genuen, baina hau galdera batekin erantzunik gabe ustea ere ez da gauza errexea izango, Julen? Kostako zaigu. Aitor helduaien egunon. Berdin egunon, sokamotzian lotzekoana. Maite duta prestaldezu? Ez, egia esan ez, ezen bademura emango jazue. Tita? Bapateko berrezue? Ustut, baietz, denbora tarte handirik ez dago, baina... Ganbarako lanean zeizatzen dira, 2 minutu. Hori da, ez, bai. Utziko jazue tita batean, gaur lagun amankomun batek, bialit, Spotify gaur kaleratu dutela eta beraien disko berriko bigarren singela, Iraulanekoa. Tempora. Eta temporak hori bidali eta aurrenekoz entzun dut bertsio berri hau, eta... Baina emozionatzen nahi naiz. Beraz, maite dut bertsio hau, eta, eurek egiten duen musika bereziki, baina honek guztiak suposatzen duenak. Atera da hori atera da, errez asko. Bai. Ez genuen gutxiago espero. Ez du garrapatuko sekula. Ez genuen gutxiago espero, eta gure lagun batek dion bezala, ez da gehiago ere. Noro da izadi, den oro argi, urkizu gainean xume gure pagadian. Den oro da bete, den oro itzen,
Bueno, borain ikusten duzu Aitor Helduaien Mateo gure streamingean, horrek ez esan nahi pertsonaia izkutua berazenik, Hori bai, gauzate egingo dugu. Norbaitek asmatzen badu gure txatean edo gure WhatsAppean, 688-722-844, nor den gure pertsonaia ezkutua, gurekin estudioan egon eta streamingez ikusten ez duzuen, eta irrati zentzuten ez duzuen pertsona hori, guk gure laborategiko edo bai, gure apaltegiko liburu eta diska sortatxo bat oparituko dizuegu. Asmatu behar duzue, nor dagoen gurekin estudioan gaur, normalean egoten ez dena, eta gainera itzegi eta agertu nahi ez duena. Pertsonai ezkutuari gauza bat esamartzaio. Isilik egoteko. Hor dagoen kamera hori traizionero xamarra dela, eta buelta asko ematen dituela, eta kaso berari begira jarriko dela, beraz? Uste dut blokeauta dauka gara, baina horiek ez dut oso ondo lertu, noiz dagoen blokeatuta eta noiz ez. Nik ere ez. Adimen artifizialari buruz, Unai Elordi dalgo etorri zego hitz egitera 20 bat aldiz, eta oraindik ez dugu lertu, ditxosozko kamera horren adimen artifizial delako hori nola da bien. Eta ez dugu lertuko. Eta ez dugu lertuko, hori ere ez da. Igual gehiek eskatzea da gure buruari ez julen. Nire kaso bai behintzat. Ba, nik ere jaso dut, Juancho Zeberio etxetxipiak gaur goizean bidalitako WhatsAppa, Aitor Helduaienek bezala iraolanekoa kantu honekin, egia esan pagadi horretan tarteka ibili garenok, eta hor mendian gora eta bera zaletasuna bizizan dugun ontzako, eta tempora entzuten dugun ontzako, kantu berezia da, eta nik ere gaur goizean entzun dut Juancho bidaltzean, baina zuekin entzulere elkarbanatu nahi genuen, eta elkarbanatze honetan egingo ditugu urrengo minututxoa, eta segituan murgilduko gara Aitor Helduaienekin, lehen ere aurreratu dizuegun Mendifilm Festivalaren xehetasun guztiak aztertzen. Izu gainean xume gure pagadian Bide batez, pista bat emateko esan digu gure pertsonaia ezkutuak. Eman pistak dio Gorkak, bida. Ze esango dizuegu, irratian bere ahotsa entzuteko aukera egon badela, adibidez. Kantuzkoa berrimbin ostozko irlaixin Hauxe temporatarren gaur ateratako, bigarren aurrerapen kantua, eta guk aurrera egin behar hemen bigarren kafean 10:26 minutu zuzenean, naiz irratien. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ostiralean altxako du teloia BBK Mendifilm Bilbao Bizkaia jaialdiak. Abenduaren 17 bitartean, Mendiko zinemaren erreferente bihurtuko da Bizkaiko hiriburua. Nazioarteko 17 estreinaldi bilduko ditu jaialdiak, eta beste urtebetez goi-mailako ekoizpenez gozatzeko aukera izango dute jaialdira hurbiltzen direnek. Produkzio hoien guztien artean, etxekoek ere izango dute euren lekua, eta gu gaurkoan, etxekoiei tarte berezi bat ere eskaini nahi diegu. Ardiak belardiz belardi biltzen diren modura, filmez filme biltzeko aukera izango da Bilbon, eta guk horretarako, hartzain edo gidarilanak egiteko, esan lehenera aurkeztu dizuegun, Mendifilm Bilbao jaialdiko komunikazio arduraduna, Aitor Helduaien gonbidatu dugu. Egunon berriz ere, Aitor? Haupa, egunon berriz ere. Bueno, Aitor, Durangoloko azokaren atarian ere bagaude. Julen, barkatu, Esan, Aitor. Eskerrik asko. Sareragatik, iraulaneko plast magia horrekin sartzeagatik, 16 ekartzeagatik ja entonatzeko, elkarrizketara behida, txapo. Esango dizu gero zergatik, 16 esango dizute? Zuri entzundako zerbaitagatik. Usaila badukat, kontua. Esaten ari ginen, Aitor, Durangoko azokaren atarian, sortzailek esaten dute ez, lan bati buelta asko, liburu bati disko bati buelta asko man ostean, behin ja
kaleratzeko garea hiletzen denean, ja leporaino egoten direla beraien lanetaz. Zue jaialdiarekin, antzeko zerbait lan asko egin ostean, ze izaten da, ja nahikoa da edo irrika bereziz jaialdi hasteko? Irrika puntu bat bai izaten dela plazaratzekoa. Orain hartan guk nolabait ere petit komite hortan, ez? Batzorde antolatzaile hortan edo lantaldean edukitugun gai hoiek, pelikulak bereziki, ja oraintxe plazaratu eta jenderi erakusteko garaia. Ze asko gainera badakigu berriak direla, estreinuak direla, eta honen bestean jendearentzat nobedade izango diela, ez? Beaz, aldorotik gogorre irrika horrekin. Pasatutakoik batez, alderantziz, nik uste txispa oso onarekin gaudela. Gozatzeko pres beraz. Bai. Jaialdia zuek ere gozatu egiten duzue. Bai. Sortzaileak esaten duten beste Aitor, hau da egin dugun onena. Zuen kasuan ere bai? Nere hitzetan ez, baina jarriko dut gure zuzendariaren Javi Barriozarraren hitzetan eta arkala botatzen du aldiko. Beaz, ark ere aurten ala aurkezpen nagusia egin genunean, ala esan zuen, aurtengo ere sekulako dator, orain arteko nena, venga, bai. Ja da, aurrek urtetan ere aipatu dugu moduan, Aitor, bada, Bilbao jaialdi hau BBK Live, BBK Live barkatu, bendifin, jaialdi hau erreferente bat bihurtu den jaialdi bat, azten jarraitzen duen jaialdi bat, eta hori zenbaki berak ere erakusten dute. Bai, eta urrutik gabelen estreinaldiak aipatzen dituen, eta goipuru nagusi bezala ere hori ari gea ibiltzen, ez? Aurten besteak beste nazioarte mailako, da mundu mailako 17 estreinaldi dauzkagula, zine dokumentalean, mendiko zine dokumentalean, hori mugarri oso potentea da, aintzat hartuta 57 pelikula aurkeztuko ditugula guztira. Bueno, hori proportzio oso handia da, ez? Eta horrek erakusten du, hein handi batean, egileek, ekoizleek, zuzendariek, mendifilm aintzakotzat hartzen dutela, beraien lanak bertan erakusteko estreinekotzaz. Eta noski ez gara nolabaiteko trampeo horretan ari, hau da, bertako produkzioak direnak, eta asko dira gainera, aurten 14 badira Euskal Kutxo hautenak, noski, bideratzen dute beraien gogo hori hemen estreinatzeko, ez? Baina hortaz aparte, kanpoko ekoizpenak ere asko dira, hemen bertan aurkezten direnak. Ezin ekuazioa 17ken 14 ez gehiago dira nazioartekoak, ze badira Euskal ekoizpen batzuk ja bidea egin dutenak, eta hala ere mendifilmen badaudenak. Trailerra ikusten ari gara, streaming bidez jarraitzen gaituztenok, entzuten ari gara trailerraren soinua, eta soinuak berak, perkusio elementu horiek Aitor, iradokitzen dute. Jarri, lotu gerrikoak bagoaz eta. Bueno, bazian hor gaina ez da, pixate alde horretikan perkusioarekin entonatu eta motibatzeko, jolen, bai, horixe da ez, azken batean ere Aitor Kisasola da, honen atzean dagoen artista, ark egiten du joan urte etorri trailerra, aurkeztuko ditugun pelikulen piezak, eta bum, halako batean jartzen da bera ere magia egiten, ez? Lehen aipatu dugun irratiaren magia, kasu honetan trailergintzaren magia esan genezake ez da, eta maixua da hortan, Aitor Kisasola. Eta ark ere egin du, erabat motibatzen gaituen trailer rauxe. Erakusten ditu, tak, aurkeztuko jogun pelikula ia gehienetako pizatxoren bat, fragmentotxoren bat, frame bat, eta horrekin plast. Eta lan nekeza da, lan zaila da, ez dakit, bosemela izan eta gehiago norma maite duzun esatea bezalako xea da, horrelako ikusentzunezko sorta batetik plano dozena bat edo 20 plano aukeratze hori, ez da bat ere erresa. Eta polita izango litzateke baita ere, zuzendarien tokian jartzea edo pelikulen arduradunen tokian jartzea, trailer hau ikusten dutenean, ez? Tak, hori nirea zen. Eta nik beste hau erabiliko nuke, baina horrelakoak, ez? Bai. Bueno, horretarako dago norbait hori aukeratzen, ez? Piskat kanpo begiradak ematen duelako beste freskotasun bat, eta badu ezpairik gabe. 57 pelikula, aipatu dituzu Aitor, horietatik 51 saio ofizialean. Bi galdera batean botako dizkizut. Iguzu saio ofizialeko entxala da horren nolabaiteko argazki itxo bat, eta bestetik horrek ere esan edulen aipatzen zen horren bidetik, ez? Jendeak egon nahi duela Bilbon. Bai, jendeak egon nahi duela, horixe azpimarratzen genuena, eta entxala da hortan, denetariko gaitegiak eta pelikulak berdin egituran, hau da, batzuek film laburrak dira, beste batzuek animaziozkoak, beste batzuek ja film luzeak, dokumentalagoak, edo fikziora puska bat gehiago ere arrimatzen direnak, denetarik. Gaitegietan, aurten oso anitza da festivala, ze mendiko lasterketak asko ageri dira, batipat baitare kaiaka, ura, elementu bezala ere maiz jorratzen da pelikuletan, betiko alpinismo eskalada gaiak noski ez dira falta, espeleologia ere bai, eta gero ja horrez gain, gai etnografikoagoak eta klima aldaketaren ingurukoak ere bai, horrela zerrendan jarraituko banu, ensalada oso paroa lotuko genuke. Eta bueno, hor, behar bada palmaresean diren 12 sari ofizial hoien pezkitzan,
badaudeia batzuek markatuak, pentsatuaz, hauek badute alako favorito izen batez, besteak beste, alako zuzendarik eginak direlako, edo ja dagoeneko katxe bat badakarkitelako, edo denen dalarkoaren gatik, baina, nik uste aldorretik ere oso zabala dela. Por cierto, ez dugu esan, lehen, jarri dugu tempora, hor Juancho Severio atzean, Juancho Severio da besteak beste, aurtengo 5 epaimaikidetako bat. Hortxe datua. Peka. Spoilertxoa egin dugu. Berehala sartuko gara Aitor, jada lehen Euskal Ekoizpenen inguruan hitz egiteko eta lehenengo gaurko gonbidatu ere agurtuko dugu laster, baina aurreko urtetan ere aipatu izan dugun tendentzia bat hasieran mendiko zinema lotzen zela irudi ikusgarriekin, baina azken urteetan historiak berak ere kontatzen diren historiak hartu dutela protagonismoa leku egin dutela, tendentzia horrek jarraitzen du. Bai, gailendu dira lehen ere argazkia, bereziki gidoia, soinu bandak, gainera sari berezi bat izateraino, ja urten 3. edizio izango da, soinu bandek ere sari berezi izango dutena. Bai, asko gailendu da, zinea gailendu da azken batian, ez? Onerako noski, irudi ikusgarriek hor jarraitzen dute, gaineratuko nuke adrenalinak ere hor jarraitzen du, egia da, baina historiak daude hemen atzean bereziki, eta hori de polita. Sartuko gara mamian, nahi duzu Aitor, Euskal Ekoizpenen inguruan ere aipamentxo bat egin dugu, orotara 14 izango dira, eta horietatik 9 sail ofizialean izango dira, eta horrez gain, bada, Mendi Film Bizkaia Ternua bekatik eratorritako pelikula, oinez pelikula, Leire Egaña zuzendariaren pelikula, berehala izango dugu gurekin, zer esango zenuke, oinezen inguruan? Azteko eta baina aurrekari oso politak izan dituela, bata Txango, Tamara Lukarinik egindako lan bat izan zen, Bilboko egile, eta bere bidea egin zuena, gero nazioarteko festival batean edo bestean gainera aipamena jasota. Bigarrena, iaz aurkeztu genena Lobos izan zen, hau dagoeneko ja Asturiasko zuzendari batek egindakoa da, eta bereziki Europako haitzetan hango landagiroetan otxoarekiko ze pertzepzio dagoen eta biltzen zuen, eta honek ere urrutik gabe urtean zehar edukizen dugun menditur mostra ibiltari horretan barrakasta polita izan du. Eta horrein dator oinez, eta Leire Egañaren ekipoa, iaz bertan aurkezu zuten proiektua gertokian, iazko, 2022ko abenduko Mendi Filmen, ordurako jakina zen eurentzat izango zela beka hau, 10.000 euroko balioa duena dirutan, eta horrez batera aholkularitza duena, eta noski, Mendi Filmen estreinatzeko aukera ez. Eta iritsi da, alako batian, abenduak 16 izango da, eguardiko 12ko saioan, non, oinez estreinatuko dugun, Leire Egañak zuzendutako lana. Horari gara, streaming bidez, trailerrak ere ikusten, berehala izango dugu Leire Egaña entzuteko aukera, jada ustete entzuten gaitula, Leire Egaña, egun hon eta ongi etorri, bigarren kafera. Kaixo, eskerrik asko gonbidapen honengatik. Leire, Aitorrek esan berri du, azkenean, iristear dela, abenduaren 16 hori, zuretzat ere hori da, azkenean? Bai, guztiz, izan da urtebeteko prozesua, eta denok ekipoko guztiak, kamera aurrean ere bai agertzen direnak, denok irrikitan gaude. Gainera, alako leku baten estreinatzeko eta elkarrekin ikusteko. Hori da, Leire, balio eman bartzaio, beka hau irabazi izanari, aurkeztu zenuten proiektu sendoa zenaren seinale da. Bai, azkenean zuk egiten duzu, aurrek usten duzu zer pentsatzen duzun proiektua izango den, eta nahiko posi gaude maitzarekin, así que espero deguna da, publikoarekin partekatzea, eta berse iruditzen zaion publikoari, noski. Ze kontatuko zen iguke, zer kontatzen duzu, oinez lanean, Leire? Lehen entzun dizuet, pixkat kontatzen nola badagoen deriba bat, igual mendiarekin zerikusia daukaten pelikulak, irten direla, irudi ikusgarritasun horretikan, zerbait bat, ez dakit, nik ikusten dudana, txikiagora edo epizidade hori ez daukana, orduan guk nahi genuen egin, bidean elkarrekin galdu, elkarrezketa bat eduki eta elkar topatzeko, orduan da mendizaletasun pausatuaren inguruan, ez da epizidade horren inguruan, baizik eta txango xume bat egiteak daukan balioan. Leire, aipatzen dituzu, sinopsian, alde batetik esan duzuna, mendizaletasun pausatua, bidea partekatzea bezalako kontzeptuak, azten ari garen kontzeptuak dira?
Bueno, nik uste dut ezahaztu, baina uste dut bai ematen zaiola igual garrantzi berezi bat, lasterketa bat gainditzeari, badaukala bere garrantzia ere bai, baina mendizaletasun tradizional horrek ere bai badaukala bere lekua eduki behar duela. Guk trailerra ikusi dugunean Leire, niri behintzat burura etorri zaidan lehenengo ideia edo transmititu didan lehenengo gauza, lasaitasuna patxada izan da. Ez dakit hori zen helburua edo... Bai, guztiz. Bai, azkenean da, ez du importa zenbat denporan gailurrera igo, igual ez du importa ere ez gailurrera igo edo ez, baizik eta importa duena da momentu hortan presente egotea eta zoazenerekin bideaz gozatzea. Sinopsian Leire aipatzen duzu bestetik, egi txiki bat errebelatzen duenez, mendia ere bada hori, hau da, ez dakit, konfiantzako beste norbaitekin joan, eta akaso egunerokotasuneko beste kasu batzuetan edo egoera batzuetan kontatzen ez ditugun gauzak pausaz hitz egiteko lekua izan daiteke mendia? Hori da pixkat nik eta gidoilariak, Inautolosak eta nik pentsatzen genuena, Zuke mendian gora ari zarela, iserditzen ari zarela, batzutan defentsak leku batera uzten ditugu, eta uzten dezu hor lekua nahi gabean, naiz eta kamera, soinu, ekipo bat atzean joan da, beste modu baten egoteko, eta hori izan pixkat helburua. Bazeuden, kamera aurrean agertzen direnak batzuk baziren ezagunak, beste batzuk ez ziren ezagunak, eta nahi genuen iristea puntu batera non egi hori errebelatzen zen, edo guk gidoilari bezala genaukagun gure objektiboa edo, eta uste genuen ez dela berdina eixerita egon, adibidez, gainera kamera baten aurrean beti desberdin gaude. Ibiltzen baino gainera ibiltzen, mendian, nekatuta, begira bidean nondik den edo ez, hor galderak botatzeak, ez zara konturatzen zer antzun emango dezun, ez zaude hain konstiente, eta hori izan pixkat helburua. Aitor, Leire hostia daukazu, entzuten zaitu. Apo, Leire, zeremos. Haupa. Izango zabat izan da, proiektu hau, eurenetik sortu delako, badakiratzean urrutika bere aldako sormen ideia baterek Gipuzkoako Mendi Federaziotik ere etorri zela, baina azken batean, bada ez, zeuk Julen pixat esan dezun alde horretatikan, aldarrikapen bat. Gaur egun bestakitnik esan garaiek edo modek edo garamatzaten horretara joan da, pixat deriba hori nola baitere zalantzan jartzeko, ez? Eta alde horretik oso goxo jositako filma da, esan dezaket, ikusita dukadan enetik, oinez, eta alderatik sorpresa oso polita izango du jendeak hau ikusten duenean, eta sorpresa bakarrik ez, hausnarketarako bide emango dio. Leire, 14 euskal ekoizpen, horrelako jaialdi batean, euskal zinegileak lanean ari zareten, eta lanean ondo ari zareteran eseinale? Bentzet saiakera hori dago, esan dezuena, onena ematen saiatzen gara ere bai, eta bai, azkenean dago pasio bat, historia kontatzeko pasio bat, eta bilatzen dira moduak aurrera eramateko, eta hor mendifilmen bultzada ikaragarri izan da. Bai laguntza ekonomikoa, nola Aitorrek aipatzen zuen aholkularitza, Itziar Garziarekin egin deguna, hori izan da gozada bat. Hori kriston lujoa, benetan. Hori azpimarratzeko, Itziar Garzia Zubiri da. Bere garaian produzio lanetan eta asko zaildu zena Iruñan dagoen Arena Komunikazio ekoiztetxearekin. Eta gero, pixka bat berak ere erabaki zuen autonomago izatea eta bere kabuz batera eta bestera jarraitzea, ez? Sekulako altxorra daukagu. Esan nezake behinungo beldurrik gabe, nazioartera begira jarri eta bereziki ekoizle produkzio mailan
oso sokoian dagoen neska bat. Eta Euskal Herriko erreferentetako esango nuke, berarekin ekoizpenak elkarbanatu, feriak eta elkarbanatu ditudan enean, eta berak lan egin duen hainbat pelikuletan, zuzendarietan geratzen dira normalean, ez, arena komunikazioen bitartez meritu guztiak, baina uste dute Itziarrek nazioartera begira, jaialdietara begira, egindako kudeak eta gaitasun hori oso nabarmentzekoa dela, eta bide batez ezagutzen dudan enean, eta mendifilmen kanpotik esan dezakedan neurrian, Aitor, bai, Euskal Herriko ekoizpenean erreferente den horietakoa, bai, dudarik gabe. Eta beka honen amapontekoetako bada, eta, Leire zeuko esaten zenena, ez da, laguntzaile ona. Bidean. Bai. Bera egon zen gurekin hasieratikan, gidoi prozesutik, edizioa itxi arte, eta hor joaten ginean rebotatzen, eta hitz gutxikin lagundu digu pilo bat. Izugarrizko laguntza, bai. Leire gaina, oinez pelikularen zuzendaria, esan bezala, Mendi Film Bizkaia Ternua bekaren irabazlea, eta abenduaren 16an, Euskalduna Jauregan, eguerdiko 12etan estreinaldia izango duena. Mila esker, bigarren kafera gerturatzeagatik, eta bideoparo izan dezala pelikulak. Mila esker. Bueno, Aitor, eta Leire berak azpimarratu du ez, horrelako jaialdi batek, horrelako beka baten bidez, horrelako proiektuei irtera eman alizatea edo atera bide eman alizatea ere, garrantzitsua da. Bai, garrantzitsua, eta ikusten ari da jendea, hori, eta hartatikan bekara aurkezten diren proiektuak, esango nuke, oraindik ere bere berritasun horretan, gehoz eta gehiago diala. Laugarren edizioa begira, hau da, 2024ean ikusi ahal izango den pelikulari begira, orain jak gorpuzte bidan dena, bueno, ja publikatuta dago, esleituta dago beka hori, eta ura ere Euskal Herrian geratu da, esateko, hemen, Highline histori bada, Tolosako oreka Highlinerrak, Slacklinerrak etarteko dira, berdin baita ere horre pixateskua botatzen iparraldeko Pai Baske Slackline taldekoak, eta orain gutxi, orain dela 2-3 egin zuten Nerbieko urjauzian, halako Highline ikera herri bat, 900 metroko bat, Euskal Herriko marka, orain artean, eta bai, gainera lortu zuten egitea, eta eguraldi baldintzak lagun, behin montatuta osatu alizatea ere ez, eta horren inguruko pelikula da, orain egin nahi dutena, beraz, ikusmina hundiarekin gabiltza horri behida ere. Amua bota diguzu. Aipatu dugu, beka, Aitor, aipatu dugu sail ofizialaren nolabaiteko errepasotxo bat ere egin dugu, baina bada hor, zabalandi lehiazkanpoko atal bat ere, eta hor beste 4 ekoizpen ditugu. Bai, 4 ekoizpen gainera, oso erakargarriak hauek ere ez, bakoitzak bere ikutu hori badaukalako. Batetik korporea dago, Espainiako Piraguismo Federazioak nolabait ere enkargatutako lan bada, eta bertan 10 kaiakista piraguista emakume dira protagonista. Tartean, Inigo, tok, Elementxo Raut. Azaltzen da protagonizatako bat zela, Nora López, eta beste hainbat izen, piraguismoan ere, arrastoa utzitakoak, eta korporea itxasodia zen lanak, Raúl Fernández de Pinedoren eskuarekin baita ere egindako horrek, horixe dakar, ez da. Gero horrez batera, El fin de la eterna primavera geri zaigu, Edurne Pasaban protagonista duena, eta Guatemalara Oxfamekin, gobernuzkanpoko erakundarekin egindako bidai batetik, nolabait ere aldaketa klimatikoaren inguruan hausnarketa egitera bidatzen gaituena, eta atzean, aipatu berri dugun Arena Komunikazion du, pelikula horrek, Miguel Txomolina da, zuzendaria, Konfiantza itxua, 3. pelikula zabalandi horretan, Ana Zamoranok zuzendutako pelikula, eta batipat ere desgaitasun bisuala, ikusmen desgaitasuna duten 2 pertsonaia ekasen dituna gogora, ez da? Begoña eta Ridu. Biak alabiak, bata Gorbei aldera, beste berriz Atlasean goimenditara begira jarri, eta hiek itxutasunetik edo ikusmen urritasunetik mendia nola bizitu duten erakusten diguna, eta azkena berriz, Leizeta, oso film didaktikoa izango dena, bereziki hori, hitzak esan duen bezala, Kobazuletara, Leize barruetara sartu, eta haiek ulertzera bidean, eta hor, atzean, Jon Fontelak egindako lana dator, eta lan oso txukuna da, bai. Aipatu ditu sailak, eta Aitor, lehen eritu gara Durangoko azoka, eta esan dugu, Durangoko azoka gateak izten dituenean hasten dela Durangon salseoa, eta gauza interesgarriakan gertatzen direla, Mendifilmen inguruan badago, ikusi dugu, izen handia protagonista berezia asko datozela, eta... Ara. Sartu da irudian, ez da? Beste, liburu gintzan, jondeneko urtetan ere, Mendifilmen egin ditugulako Su argitaletxearekin batera bez, alako komiki batzuk, datorren urtera begira ari gara urrengo komike ja prestatzen,
ezin dut gehiagia aurreratu, listo, badagoela bai, eta protagonista gainera emakumea izango dela. Bueno, horraino. Orain bien bitartean, hauxe daukagu, ez da? Ikusten duzuen liburu hauxe da, aurtengo gure altxorra hundia. Donostiako Klub Askoek kanpinen elkartetik ateratako, hangoak diren 3 lagun oso berezi, Juan Carlos Sanz, Elias Urmendi eta Rafael Lorza batu dira eta harrikada baten inguruan lortu dute sekulako egitea mundu mailan erreferente den erakusketa batetik, Harri Horria arkatz izena duena eta ja Bilbon ikusgai dagoena Bilboko Mariaren Bihotza plazako aztarnategian, eta handik ekarrita baita ere liburu puska hauxe. Eskalada Korrokizak biltzen dituen liburua da, eta altxor bat bereziki nitxo horretan zango nuke eskalada munduan, sekulako danbatekoa sortu duena, han eta hemen esaten dut mundu osoan, ekarpenak ere alakoak dituelako, zer esan handia ematen ari da, eta eskatzen ari dira batetik eta bestetik, eta geuk ere hauxe daukagu aurten gehien erakusteko. Ara ez dakit liburu eta hitz egin nahi zenuen edo? Bai, adibidez, bazen hori ere, eta elkarrezketa aurrera, goizeko 11:00 ere ja 10 minutu eskas geratzen zaizkigu, eta Leire gaina bezalaxe, gaurkoan gurera, Mendifilmen inguruan, elkarri nahi izan dugun bigarren gonbidatu ere agurtu behar dugu. Mikel Sarasola, egunon eta ongi etorri? Kaixo, egunon, kuadrilla. Egunon. Bueno, Mikel, aldez aurretik esango dizute, hemen Inigori zure trailerrak eta erakutsi dizkiogunean, hilak tente garri dizkio, eta horrelako gauzak egiteko gogoa ere, beraz, ez gehiegi erakarri edo ez onduegi saldu, laster alde ingo digu, eta horrelako abenturaren bat egitera, Igual urrengo eurak grabatzera, joango naiz. Bueno, bakizu, gonbitea beti hor dakatzula. Hori plazerra da, eta badakit ere bere historiai buruz, así que badakit hortaren gantxauta da bilela, así que nahi dezunean Inigo, bakizu, gurekin toki dakatzula. Nik esango jot Juleni, joango naizela zuekin urjauzien ikastaro bat egitera, eta orduan ez ditutziko joaten. Eta Aitatxo jartzen da, piraguata zitze egiten dio danean, Aitatxo xamar jartzen da, bai ez Juri? Ni joaten utziko dizut. Antzer egiten duzun kontatzen ez, baina joaten utziko dizut. Aizu, Mikel, zu kafezale altzara? Hombre, oso. Gustoko izango duzu lenguan jaso nuen katilu hau. Tal cual. I like coffee and kayaking and maybe 3 people. Beraz, lortuko dizut beste bat eta helaraziko dizut zuri eta Aitor Goikoetxari bide batez bestela serratu egingo zaita kaso eta ari ere helaraziko diot. Baina tira, entrebistarekin jarra dezagun hemen kafe eta kayak kontuetaz. Nola jarraitu behar dugu bigarren kafean piraguari buruz hitz egiten. Nola ezpa. Bueno, Mikel, Pirineoak muturreko kaiaken aritzeko paradisu hori dio zerbait aldatu da. Ekoizpenaren sinopsiak. Zuzendari modura, zaude lan horretan, eta esango dugu, nazioarteko estreinaldia, abenduaren 15ean, ostiralez, arratsaldeko 5:00 Euskalduna Jauregian izango dela. Konta iguzun, Mikel, zer da, zerbait aldatu da? Bueno, filma honekin, saiatu naizena azaltzen da, batez ere, hurbiltzen gure kirola, gure inguruan egiten dugun tokitara, ez? Osea, erakusten benetan, nola bizitzen dugun guk kaiaka gure herrian, ez? Nundikan atera geran guz. Ni egia da, filma asko egin ditu dara, dagoeneko, urteak daramatzat filmak egiten, baina nik aurkeztutako filma guztia, Mendifilmen bertan aurkeztutakoak ere, dena kanpoan izan dira, bai Patagonian, Nepalen, Groenlandian, eta beti kanpoan eginiko espediziotan, ez? Baina oraingoan erakutsi nahi duen zer daukagun guk etxian, nundik datorren gure pasio hau, ez? Nun ibili geran beti gure bizitzan zehar. Eta horretarako, gure ibai erreferentera jun nahi izan nuen, udaberrian beti ara ibaira hurbiltzen gera, hemen Ordesa inguruan daukagun ibaira, eta kontatu nahi nuen, bertan egin nahi genuen jetxiratxo bat, irakusteko ere, ze harribitxi daukagun guk hemen etxe onduan, ez? Eta, baita ere bide batez erakutsi, ze gertatzen ari den ibai guzti hauekin, ez? Egia da, paradisu badela, piraguarako, guk bertan hartu genuela piraguarekiko afizioa, baina zerbait aldatzen ari dela, ez? Ibai guzti hauetan, eta egia dela, gaur egun guk beste modu batean bizitu behar degula piraguismoa, gure ibaiak, batez ere, aldaketa klimatiko honen eraginez, ez? Eta erakutsi, behintzat, guri nola eragiten digun guzti honek. Eta hori da, 10 minututan, hemen labur biltzen dena, ez? Eta gero, lehen Leire Egainak azaldu duen bezala, nik uste bere filmak erakusten dula, zer den mendira jutia, zer den hau lagunekin partekatzia, eta nola bizitzitegun guk abentura hauek, ez? Eta hori ere, erakusten da, zen filma honetan 2 lagungoa, zibai hau jeistera, eta erakusten da, nola planteatzen den jeitxira bat, 2 lagunek
nola partekatzen dute jaitsiera bat olako toki batian, ez? Eta zer suposatzen duen horrek guretzat. Orduan, bueno, guzti hori labur bildu, 15 minutuko filmatxo intenso bat, hori da egin nahi izan duguna filma honekin, ez? Aitor, kaiak erona, baina kontaketan ere ez da atzera geratzen, Eta filman gintzan, berak esan bezala, Mikel geuretzat, mendifilmen, kutxuna eta oso lagun izatea ze aparte, ekarpen pila bat eta oso aberatxekin dituen norbait da, ez? Eta aldo horretikan, oso sokalagun edo kasu honetan, kaiak bikote oso ona, ez, Mikel, bai. Eta, egia da, historia honetan erapustu oso polita egin duela, ez da? Ara, ibaia, gutxiagoiago neurri batzuetan eta kota batzuetan ezaguna dugu, baina ez beste batzuetan, goi kota horietan, ez da? Goi maila horietan eta hori, deskubritu arazi digute pelikula honekin, bai. Zerbait aldatu da honetan. Eta, Mikel, zure partetik behintzat, zu tartean zauden bigarren ekoizpen bat, kasu honetan ekoizle modura, Ice Waterfalls lana da, kasu honetan nazioarteko estreinaldia abenduaren 16an, arratsaldeko 7:30 Euskaldunan bertan, David Arnau da zuzendaria film honetan, zer kontatuko diguzu honen inguruan? Bueno, hau esango nuke nire bizitzako proiekturik handiena dela, ez? Dudari gabe gainera. Ia bizitza oso bateko ondorioa, ez? Orduan guk proiektu honekin ere lagun min batekin partekatu dugun proiektu bada, Aniol Serra Solsesekin, eta honekin aspalditik amestu genuen, Artikoan dauden glaziarretatik jeisten diren ibaietan piraguan ibiltzea, betidanik ikusitugulako ibai hoien argazkiak, oso ibai erakargarria ziren guretzako, oraindik esploratzeke ez zegoen gauza bat, eta nahi genuena zen, eraman gure kirola medio hortara, ez? Ea gai ginen urbizitako piraguismoa glaziarren gainean sortzen diren ibaien gainera eramatia, ez? Eta oso prozesu luzea izan da, esan gure oso apostu potentia, eta asko kostatu zaigu aurrera ematia, zen oso gauza berezia zen, hasteko ez genekielako benetan olako zerbait existitzen zan ere, ez? Orduan, lehenago egonda esplorazio prozesu luze bat, bertara jun, ikusi olako ibaiak existitzen ziren, ea urbiziak zeuden olako glaziarretan, eta gero bagenekiena zela urjauzi batzuk daudela toki batzutan munduan, non ibai hauek itsasora iristen diren, ez? Eta orduan, argazkiak ikusita geneuzkan, ez genekiena zen, benetan gai, posible izango zen berdatikan piraguan jeistia, ez? Orduan, oso prozesu luze izan da, batez ere, honek diru asko eskatzen duelako, laguntza handia eskatzen duelako, oso toki urrunetara jun behar izan gehalako hori egitera, baina oso prozesu polita izan dare, zen, pixkanaka jungera ikusten, aukera zegoela hori egiteko, eta aukera zegoela benetan gure kirola beste medio batera eramateko, ez? Eta, filmak prozesu hori kontatzen du, abentura hori kontatzen du, batez ere nire lagun Anionerengan enfokatuta, produkzioa Red Bullek bultzatzen duelako, eta bera Red Bull barnean dagoen atletetako badelako. Orduan, bai talde batian partekatu egun abentura bat denarren, beregan enfokatutako proiektu bada batez ere. Eta hori izan naiz ni, proiektuaren zuzendari, eta liada guztien atzean egon dena, ez? Bai ibaiak esploratzen, bai esponsorrak lortzen, bai proiektu hau guztia, jende guztiari erakusten, eta, nire lana batez ere izan da, atzeko lana, ez? Eta gero, abentura hauek partekatu berarekin, ibaia jeitsi berarekin, guzti hau berarekin esploratu, segurtasuna egin, eta guzti hau filmatu gainera, ez? Oso prozesu luzia. Esan 2 urtetako lan gogorra, eta buru belarri egukio gaituena denbora luzian. Eta egia esan oso pozik ateratakoakin, oso pozik bertan lortutakoakin, eta nik uste de gure kirolean ere historia egin degula, gauza berri bat egin degula, gauza berri bat ekarri degula merkatura, eta hori gaur egun mendi munduan eta abentura munduan olako zerbait esatea, nik esatungo nuke gauza handia dela, ez? Eta alde hortatik oso pozik egia esan, eta ez dut uste olako proiektu handiagorik inoiz egingo dugun aukerarik izango dugunik, ez? Ez dakit, urrengoa, piragua ilargira eramate izango ditateke, olako zer, guztia baldatu ondoren, ez? Bai, ala da, horrela sentitzen dugu guk egia esan. Ilargiari buruz jakin duguna da, ilargian ura egon badagoela, beraz, ez da bilain gaizki bideratuta Mikel Sarasola. Izu, Mikel, galdera ez oso zinematografikoa, pentsatzen dute Waterfalls proiektu honetan, aipatu duzu, lantalde zabala, produkzioa, hor norbait babesean eta baina ikusten dut zerbait aldatu da, Krikeko piraguarekin, bazoazte bilagun, eta Trabesiako piragua batean gauza guztiak sartzeko tambutxoak, zuloak hor espazio asko dago, baina Krikeko piragua batean horrelako jaitxiele bat egiten duzuenan, jaitxiera bat,
nola egiten duzu gauzak eramateko, edo beti dago babesean norbaite ibai albotik beste puntu batera heltzeko? Bueno, hori, segun proiektuak. Segun ze proiektu daukagun, modu ezberdinan planteatzen dugu dena, ez? Zerbait aldatuan filma adibidez, piragua bai kargatu bar degula ibaian gora 5 bat orduz ibaiaren hasierara iristeko, baina hor eguneko jetxerak direnek, piragua soia eraman, kamarak eraman poltsa estanka batian, eta amaiketako batzuk, eta listo, hor ez da gehiegi kargatzen. Eta justo hontan, Ice Waterfalls hontan ere, egia esan, beste espedizio mota bada, hemen ere eguneko gauzak ziren, batez ere filmaketan oso zentratuak, orduan bai helikopteroan ibili gera, barkuan ibili gera, baina ez gera ibili egun luzeak gu piragua kargatzen, ez? Orduan alde hortatik oso horreixa izan da. Bai beste abentura batzutan, ez dakit 10 egun pasatzen ditugunan ibai batean bera edo horrela, denak kargatu behar izaten dugula, eta hor, trukoak harrapatu dizkiogu ere, denborak jungera ikasten, nola kargatu eta ze gauzak beharrezkoak diren benetan, piragua gehien eramatea, ez? Orduan, dena minimizatzea, gauzak alik eta gutxien eraman, eta beharrezkoa diena garbi eduki, ez? Eta horrela ibili, beti, piraguak imaginatu, zetoki gutxi daukan, beti erropa gutxikin, erropa berdinekin egun guztia, eta janari alik eta gutxienakin ere, aguantatzen behar den abentura egiteko. Abentura asko dira, baina denborare gutxi guk, abentura guzti hiltzeko, goizeko 11 bueltan segituan egin behar dugu azken ordukoaren bila saltoa Naiz Irratiaren estudio zentraletara. Beraz, Mikel Sarasola, Aitor heldu haien, mila esker, gozatu estreinuak, zuri dagokionez Mikel, gozatu zuri jaialdi guztia Aitor, baita zuri ere Mikel, jaialdi osoa gozatzeko aukera ere badagoelako, eta bi hoi eskerrik asko gaur gurekin kafea hartzeagatik. Bale, hitz batzuk esatea usten badia zue, ni bakarrik esan nahi ditudana da, guretzako eta niretzako plazer handia dela, holako proiektuak mendifilmen aurkeztu alizatia, ez? Guretzako, bai berak esan du, soka lagun handia gehala, baina niretzako sekulako erreferentea izan da beti mendi, niri asko lagundu didana gure filmei proiektzioa ematen kanpora ere, eta oraingoan gure proiekturik handiena ere, mendifilmen aurkezteko aukera izatia, niretzako saundia da, ez? Red Bull bezalako enpresa batek apostua egitea, mendira etortzea, eta bertan aurkeztea olako filma bat, nik uste bai mendiri buruz asko esaten duela, eta bai goitenean ere buruz asko, ez? Orduan, denon artean olako bultza bat ematea gure kirolari eta gure zinema gintzari, oso garrantzitsua ikusten dudala, ez? Hortikan eskerra handia bidatzizkiot mendiri egiten ari den lan potentiagatik, ez? Soka botadu Mikelek eta soka horri heldu behar laburrean, Aitor. Abenduaren 8tik 17 BBK Mendifilm Bilbao Bizkaia. Zaindu bikote, ondo izan. Apa Mikel, aio. Aio. Eta esan da bezala, goizeko 11 hortxe bueltan ditugula, bagoazen Naiz Irratiaren estudio zentraletara azken ordukoaren bila. Bertan dugu, Jon Telleria Barrena lankidea. Jon, egunon? Kaixo, egunon daizuela guztioi, egunon daizuela Naiz Irratiko estudio zentral hauetatik. Bai, sindikatuen aldetik azken orduko Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako langile publikoei elkarretaratzeak egiteko deia egin bai diete, abenduaren 12rako, 19rako greba deitu dute eta harri begirako berotzelan alitzateke eta pasaden urriaren 25ko grebaren ostekoa Ela Lab, Comisiones Obreras, Steilas, Satxe eta ESK sindikatuek egin duten deialdia da beraz, abenduaren 12an konzentrazioak deitu dituzte sektore publikoan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, abenduaren 19an izango den grebaren atariko. Bitartean Gazara begira Israelen ofentsibari begira ere jarraitzen dugu, Gazaren aurkako ofentsiba lurralde guztirari delako edatzen, tankek hegoalderako bidea hartu dute, Jan Junis hiritik ere alde egiteko deia egin diete herritarrei eta bombardeketen eraginez 100 dira hildakoak berriro erre. Jan Junis ingurua da entzuten ari garena, bomben leherketek eragindako kezu tabeak edonon ikus daitezke bertan. Israelek hegoaldera joateko deia egin zien herritarrei, orain ura ere gerra frentearen erdigune bihurtu du eta 100.000 herritar nora joan ezin da utzi ditu. Miana Espoljarik, gurutze gorriaren presidentea, terrenoan ospitale batetik igaro berritan shock egoeran. I've just visited the European Gaza Hospital and the things I saw there is beyond anything. Gazako ospitale batetik igaro berritan muturreko egoeraz mintzo da, bereziki shock egoeran utzi duela aurretan ikusi duen egoerak. We are facing a situation here that will not be healed by sending in more trucks. We need
egoerari ezin zaiola aurre egin, kamioi gehiago bidalita, herritarrek babesa behar dutela aldarrekatu du eta konponbide politikoa ere bilatu behar dela. There's not only a humanitarian solution to this. There must be a political one. Eta gurera itzulita, Gernika Lumon proiektuak aurrera ateratzeko akordio eskaini die EH Bilduk, Gorroñoren aldeari eta Eusko Alderdi Jeltzaleari bi taldeen arteko blokeo egoeraren ondorioz, ez aurrera ez atzera geratu delako udale gobernua, eta beraz EH Bilduren proposamena aurrekontuak aurrera ateratzeko gutxieneko akordio batzuk egin eta horrekin aurrera egitea. Eta hoiek, oraingoz gurean jaso ditugunak, besterik ez, bigarren kafean segitzen duzu, gero arte. Eskerrik asko bai Jon Telleria Barrena, aurrera egingo dugu esan da bezala, hementxe naiz irratian bigarren kafean segituan, gurekin izango dugu Maialen Tellabide, eta azterketa datorrela esan dute hemendik. Ara, Oiana, hemen ze hartu zaigun, bekatoros bat? Hemen gurekin da Dom, Euskal Ilustratzaile Grafiko eta marrazkilari feminista bekatorosa, guk dakigun arte behintzat, alduden Nafarroa berean jaioa 1994 urtean, eta hainbat proiekturen artean akaso ezagunena bekatorosak liburua bera da. LGTB komunitatearekin lotutako beste proiektu batzuetan ere ari da hemen Baxe Nafarroan. Nolatan hasten da proiektu hau, edo nolatan sortzen da gogo hau? Eta gero berriz itzuli nintzarik Euskal Herrira, egiten nuen lana Glasgondeia askien ganatua zen. Baina iduritzen zaitan, piskat egetxe egizela han egiteaz, eta Glasgoko gizartea biziki queer baita, eta transidentitatea biziki azkarra da, LGTB-tasuna orokorki ere ikusten da denetan, karrikan ere biziki presentzia polita badu, eta beraz berriz itzuli nintzelarik etxera, pentsatu nuen, orain ene aldi zerbait egitea, nahi nuen liburu bat egin, berriz maite mindu nintzen lehenbiziko amodioarekin, eta... Historia hori iruditzen zaigu, fascinating. Entorri gara kotxean komentatzen lehen, eta izan da, ose. 10 urte zentsatu niz berarekin izaitea, eta memetu batez errandit, ados. Hola eginen dugu. Eta beraz horrek, imandit alimaleko kuraia olako proiektu potolo bati luntza ere. Bekatoros kontzeptua liburu honetan haratago doala edo ez dela, kristautasunak bekatari deitzen dion horri referentzia egiten dion kontzeptu batez. Beste leku batetik hartu duzula. Bai, hori da lehenbiziko abiapundua, erraitan umezala ni edo erlijio horretan bizi izaniz eta biziki azkarki, gande guziz joeten gien mezara, eta apesa diten zen eskolara, sutitu behar ginen egunan apesa, jaun apesa, eta nana. Txipidanik deia ikusi nuen Eliza etzela bat ere leku on bat emazte bat entzat. Eta onuk gutiago LGTB pertsona bat entzat. Eta beraz, enetzat bekatuan bizitzea da, pixka bat txiste bat, gehiago da erraitea askatasunean nahi dugula bizi. Ene ustez, bekatuan bizitzea da ere plazejan bizitzea adibidez, lanari buruz adibidez, pentsatzen girela gizarte batean zeintan lanaz sofritu behar dugun, eta hori biziki giristinua da ere erraiteara lanaz sofritzea eta dirua egitea sofritzean, eta adibidez, nik lan egiten dutalarik biziki maite duten lana eta zupat ere sofritzen, eta beraz hori ez da lana. Zeta lana egiten duzularik behar duzu sofritu, eta behar zenaz ez duzu lana egiten da plazeja. Gure webgunean eta podcast plataformetan entzungai. Naiz irratia. Hemen gara bai, goizeko 11:07, ez goiuri zer? Esaten dutela, Inigo Urkullu dagoen hemen izkutuan. Gauzat esango dizuet, Barkatu? Inigo Urkulluk, jakingo balu, hemen egoteko aukera zuela, eta azkenean ezin izan duela, bigarren kafean egon, uste dut bere hausnarketa izango litzatekela hau. Esa pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Baina, eman ditugu pista batzuk. Esan dugu irratian aritzen dela. Ez, irratian entzun daitekela esan dugu. Baina naparra dela esan dugu, eta Inigo Urkullu, ez dakit, West Navar izan liteke, baina ez dakit.
Julio Soto, ez da Julio Soto, ez da ere, ez da Iñigo Urkullu. Iñigo Urkullu gainera egonez, egongo litzateke irratian, ez da? Esaten duen guztieran hortik egin jartzen du. Ez dago hemen Iñigo Urkullu. Ez dago hemen Julio Soto. Ez dago hemen Jon Telleria, egon da bideo deiez, baina ez da hemen Bigarren Kafearen aurategian. Eta pertsonai eskutu ere ez dago hemen, zeia joan da. Jo Arraizpuru ere ez da hemen izan, Itziar Alduntzin ere ez, baina Itziar Alduntzin ondo zijoan, oker espanaiz, Itziar Leitzarra da, ez da? Beraz, horrek esan nahi du, Naparra dela, irratien entzun daitekela. Oiana Azkue ez da Naparra, beraz, horrek eliguke balioko. Esan dezakegu emakumea dela. Berandugo esan dut Nafarra dela, bera, ondo. Eta orain esan dezakegu emakumea dela, baita ere. Bai, Julen, entzute izugula urrutian, Hasi pista hobeak ematen, ze bestela amabitarako ez du inork asmatu. Ez badu inork asmatzen gure liburuak. Eta liburu set hori oparitu behar egin izuena, hemen txegeratuko da. Edo akaso Maialen Tellabide gera mango duetxera? Maialen Tellabide, egunon! Egunon! Zemu zabiltza? Ondo! Porretan, Bai! Sasina parrizateak dituen abantaiak, ez da? Bai, por cierto, Arkakuso gaur renteatu da Iruñan bizi naizela. Arkakuso empanada... Ez diskuta guain arte, baina ointxe entatu da. Alare guri asko gustatzen zaigu Iruñetik gurera etorri eta zure deba mutriku mugako euskera hori datorrenean. Ez que ez dakata zenturik, nik ja, galdu indet. Ez, gurekin pixka rekuperatzen duzu. Bai, noiz behin gatatzen da, baina... Bai, pabarkatu, baina hemen Gorkak esan du lesakakoa da. Tun, hau gero eta gertuago dago... Lesakakoa da. Oda, kien eskien, baina irratikoa. Hori da, hasi fitxa geizten nola. Bai. Nola egiten da hori... A ver, hola, balio goluke? Oin dana pikuta jungoa, irratidan nahi txotiko zu. Teklatuaren salata ez da. Da gehiago, ez dakit nola egin, bueno. Berdin dio. Maialen Tellabide, etorri zara gurera, Nafarrotik Gipuzkoara. Iruñatik ona etorri naiz. Eta, 19. mendera eraman nahi gaituzu. Bai, gaurko gidoian izenburua lasai hiltzen 1888an. Izo bero oso derra da, Bai? Ze polita, Bai? Nik, saiatzen naiz beti ona aldik eta gauza politenak ekartzen, baina, bueno, txokese. Eta kejarik ez daukagu, ez da inoizola, itxusirik ekarri duzun, gutxienik beti interesgarri. Stockhausen jarri genuen behin. Bai, eta hori ez da nondik hartu. Bueno, a ber, entzuten egian hau, igozazu pixkat, bain interesgarrien hasi da. Agian, abes batzetan parte hartzen dutenek, jakingo dute ze pieza den hau, ze nahiko ezaguna da. Agian beste batzuk jakingo dute ze herrialdetakoa den, ze garaitakoa den, inkluso ze kompositoreena den. Zuek badakizute ze gidoia dakazue aurrian. Ez? Hau zalda Benito Lertxun diren Baldorba. Hasieran hori iruditu, Ez da. Hasieran zanen, Bai, Baldorba edo Benitoren beste baten antza hartzen du horre. Benitoren Baldorba etorri zait, hasierarekin, orain zein beste, baina hasieran bai. Ez. Bueno, Benitok iturri askotatik edan du, bai, seguro eski. Edaten du, beraz? Hortan ez dakat zalantzarik. Maialen, egi guztia esaten nahi baduzu, ustut inork ez dugula begiratu norden. Bueno, beto. Esango izuet, Gabriel Fauré. Frantzeseza oskatuta, noski. Frantzesa, 19. mendeko kompositorea. 19 eta 20. mendeke hasierako, 1924an hiltzen. Beraz, ez da 1888an lasai hiltzen dena? Ez, hiltzen lasai 24an. Lasai ez dakit zeustet pneumonia batez hiltzen, orduan. Orain lasai ez dagoena da Maialen eguk spoilerrik egin gote dugun. Zergaitik? Ez dakit, norbait hilko da, 88an edo ez. Jende asko. Jende asko hiltzen, bai. Bai, eta 89 baitare. Bai, Bai. Gehio gutxio 88 baina. Ez dakit. Baina, bueno, asuntoa. Gabriel Faurek dauka pieza bat oso ezaguna dela Requiema, eta gaur Requieman inguruan nahi zuet hitz egin. Da, Gabriel Fauré 19. mendekoa denez, badakizute ze estilo musikal dan 19. mendekoa? Literaturako berdina da. Erromantizismo, ez? Hori da. Kompositore romantikoa da,
baina nola frantzesa dan ez da euneko romantikoa. Eta gainera nola 20. mendean zehar ere bizi izan zen, da kompositore bat dagona hor tartean aprobetxatzen duna aldaketa, gauza pixkat ezberdinak egiteko eta aurreko urtetatik datorrenarekin pixka bat puskatzeko eta Debussy eta Ravel eta hoien guztien oinarriak jartzeko. Eta horretik da kompositore berezia, ez da oso ezaguna, igual ez da super ezaguna, baina Requieman ikuste baietz. Egia da Mozarten eta Verdiren Requiemakin haua betetze zaigula beti, baina Forerenan ikuste polito dela. Eta jazta. Justu jaitxezu volumena fortean, baina no pasa nada ino. Osea, ze necesidade beti nekin sartzeko. No pasa nada. Fortea lentxego egin du ja, Ez, hortzan, zezegon... Gazta esango izut, hau ez dugu estadiatuko. Partitura topatzen duzun eta fortea non jartzen duen. Etxian dakat. Bai. Argazkia bialit arrazoia badaukazu, arrazia emango izut eta gainera... Ez que, aldizut, partitura jodet. Bai, baina... Así que badakit nun daun fortea. Baina, bueno. Nik nu jo dut? Ez da egin noiz izan den. Bueno, nik bai. Hau, txekiatu egingo dugu. Nola da fake newsak... Fact check. Oida, hori ingo dugu. Fact check bat ingo dugu. Eko izaila da esateko fact check. Bai. Gabriel Fauré, nortzen. 1855an Pamiersen jaio zen eta 24an Parisen hil zen. Eta Frantziak izan duen konpositore garrantzitsuenetakoa da. Ez hainbeste Frantziatik kanpo izan zuen arrakastagatik, baizik eta Frantziaren barruan, bertako musika aurrera eramateagatik, ez? Koru zuzendaria, organista, Pariseko kontserbatorioko zuzendaria, pianista izan da, eta beste kargu asko eduki ditu pedagogiaren munduan, eta naiz eta kompositorearena etzen bere lan printzipala, ze uda aprobetxatzezun komposatzeko, oporrak, udako oporretan, jute izan bere casa de campora, klase sozial altuko jendia bezala, eta han komposatzezun, lasai. Eta ez dauka kriston katalogo zabala, beste kompositore batzuk daukaten bezala, baina daukan guztia da oso ona. Dala, gutxita ona da bi aldiz hobeagoa, ez? Ez dakit. Orduan, eta esan bezala, daude nokturnoak, pianorako, daude ganbera musikako pieza asko, daude pabanak, eta horrelako gauzak, eta Requiem hoien artean. 19. mendeko romantizismoaren eta 20. mende hasierako modernismoaren artean dagoen pieza garrantzitsu bada edo pertsona garrantzitsu bada Fauré, eta Saint-Saëns, Camille Saint-Saëns kompositorean no suena. Bai, más o menos. Bueno, más o menos. Goiorik esaten du ezet. Niri sonatzeak... Esan du bai, baina... Oso bai potoloa izan da, oso bai pisutsua, oso... Bai, baina esan izut... autore asko belarrira ezagun egin dakizkidaken bezala, eta gero hori da, eta Sostakovitzen pieza baten izena nizuke esango. Bira bandetan jotzen dala, pila bat. Sostakovitzen pieza bat. Bandetan jotzen ez dugu, no? Bueno, baina kaletik asko entzuten da. Ja, bai, eta akaso bere pieza bat entzun da ezaguna egingo zait, ez dakit baino ez horregatik. Bai, hori Sostakovitz da. Hori Sostakovitz. Pues ves, ezaguna, baina ez du inork esaten, Vals en do menor de Shostakovich, ez du inork hori esaten. Eta norbait egori esaten balin badu, kontu, ze Julenek igual gaizki begiratuko du. Zeba. Hola, hau duzin da. Zeba itxik. Ez dakit. Julen... Zer motza batzutan, Oso. Herri txikikoa eta motza. Ez que zer gehiago nahi duzu. Baina zein motza... Ez motza nahi, deitu di. Inigo. Baina motza ez, Julen, zuek ikusten duzu hemen oso baketsu eta oso zintzo paperean. Baina Julen, nahiko, nola izateko, kabroia da. Gaztako kabroia horpegizia. Ja, garo, baina, zeinek ezautzen du Julen. Zuk partitura zautzen dezun bezala, nik Julenen partitura konpasez konpas irakurreko nizuke. Bueno. Nire partiturak isiltasun asko izaten dituzte. Bai, baina agertzen denean, trianguloko kolpea bezala garrantzitsua izaten dela, Julenek isiltasuna usten duenean, danba jotzen du. Bueno, baina ez esan dugu gutxita ona. Bibiderron. Baixe. A ber. Oida, entzuten egana, laugarren nocturnoa, mi bemol maiorren, oso pieza polita.
Eta bide batez, gauzat esango diet gure entzulei, eta batez ere hemen txatean dabiltzanei. Dagoeneko norbaitek asmatu du, baina 17 izen esaten badituzu ez du balio, beraz. Bakoitzak aukera bana izango du, bere azken izena esateko. Esan da dago, agertu da txatean. Baina noski, 17 artean, enbeste pizata gero, beraz, bakoitzak aukera bat duzue, asmatzen baduzue. Bakarra. Esango dizuegu. Hau da, Gabonetako loteria bezala, en plan, ja atera da gordoa. Oain, ja, ze pasatzen da? Beti urtero lagun taldean kuadrian erosten dugula dezimo bat bakoitzak amaiera batekin behintzat norbaiti jarritakoa tokatzeko. Eta beti izaten dira komeriak norbait aztu egiten da, edo azkeneko momentuan, eta uste dut denek erosi dutela, eta ni falta naizela. Aztu intzaizu? Oraindik ez dut erosi. Gauza, esango dut, niko handu zure kuadriak batek joan den urtean, duela bi aztu zuenean. Bai. Horregatik ezin dut aztu aurten. Bai, ze bronka erabata zenion. Horregatik. Bueno, Foreren Requieman inguruko datuak emateagoaz. 1886 eta 1888 urten bitartean idatzitako pieza da, gutxi gora bera ordu erdi irauten du, eta 5 minutu, más o menos. Eta 88an estrenatu zen Pariseko Madeleine Elizan, eta estrenatu zen hileta meza bezala, baina hilabete gutxitara, arrakasta ikusita, kontzertu bilakatu zen. Eta horren ondorioz, aldaketa desente jasan zituen urteetan zehar 3 bertsio daude. Lehenengoa, korua, organoa, biolina, timbala eta arpa. Bastante logikoa ez, meza baterako, naiz eta Jesukriston personala dan meza baterako, behintzat gaur egun igual ez. Garai hartan, lo normal. Bigarren bertsioa, urte pare bat geranduago, baritono bat gehitu zuten, abeslaria, trompak, trompetak eta fagotak. Eta azkenik, 3. bertsioa uste dela 1900 urtekoa, eta ikasle batek idatzi ziona orkesta bertsioa. Eta hain entzuten nahi gana da, Kyriea. Kyrie da Requiemetako pieza bakarra ez dena latinez, dago grekeraz, Kyrie eleison, Kriste eleison. Ez da ekito oso esan nahi duen, nik ez dakat katoliko karneta, orduan gauza hauek ez ditut oso ondo. Osea, esan nahi ez dut pila bat ezagutzen, baina, más o menos me hago a la idea. Kyrieak hori bai, honen jatorria da gregorianoa, musika gregorianoa. Kyrie eleison da jaungoikoa izan kupida. Begira, boixe. Gregorianoan daka jatorria, Kyrie guztiak protusean idazten zian, dela modo eklesiastiko bat, alegia, guretzat, re menorren. Oso tono politia re menor. Bai, beste asko bezala. Beste asko buruko min gehiago ematen dizkigute batzu iberezik. Baina bai, hori, beste edozein Requiemetan entzuten malima dezute Kyrie bat, incluso Jorobado de Notre Damen, pelikulan, Kyrie bat entzuten da, eta Kyrie hori bai re menorrean dago. Uste dela horrela idatzi behar direlako. Osa, tradizioak esaten du horrela idatzi behar direla. Orduan, dato kurioso. Forek bere errekemari buruz idatzi zuen. Esan izan da, nire errekemak ez duela eriotzarekiko beldurra adierazten. Eta zenbaitek eriotzaren urrua deitu izan diote. Bada, horrela ikusten dut nik eriotza, zorioneko askapen gisa, goragoko zoriona lortzeko asmo gisa, esperientzia neketxu bat baino lehenago. Ez alda beharrezkoa artistaren izaera onartzea, nire errekemari dagokionez, agian nik ere ies egin nahi izan diot pentsamendu ohikoenari. Hainbeste urte ziletak jo ondoren, buruz dakit dena, nik zerbait ezberdina idatzi nahi nuen. Eta hori da Requiem honen gakoa. Ez da tristea, Requiem hau. Ez da bat ere tristea, osea, Verdiren edo Mozarten Requiemarekin konparatuz gero, asko zere alaiagoa da. Alaiagoa, komila askorekin, baina arinagoa ez dezu tristura hori sentitzen, Requiem hau entzutan. Naiz eta badituen momentu ilun batzuk, orain entzuten nahi gen bezala, baina ez da gehiengoa. Eta horretik da berezi eta horretik ekarriat. Guazen ikustea, zeraitiko la pixka musikalki zergaitidan berezia. Oain datorrena, inigo bertzaitut superal loro. Bai, oso zentrautan hau, atope. Megarran guztik ona dedikatuta. Vale. Musikalki, estilo oso aurreratzaile eta modernista daka. Baina, leheno komentatu izueten Gregorianoa
oraindik mantentzen du. Eta Gregoriano zergatik da berezia kontrapuntua erabiltzen delako, alegia daukagu lerro bat, melodia bat, eta gero beste melodia batzuk, hori ja kontrapunto más tardio, baina beste melodia batzuk horri kontra egiten. Orain entzungo deguna da, ofertorio zatian dela 3. ez baldin banabil oker, ikusiko dugu nola ahotsak sartzen dian kanonian, eta aldi bakoitzean tonu bat gorago. Claro, hori Gregorianoan etzan iten, inola ere, ze erabiltzen zen eskala bat, ze bestela, hori jaungoikoak maderikatu ingo zaitu. Oso si bemolatzan existitzen, oso kriston gauzak daude horre. Oso paranoikoak zian. Baina hemen ja ez, hemen harmonia ja oso aurreratuta dago, eta Forek, de hecho, pixkat aurrera pauso bat iten du horrekin, bultzatu iten du hori dana. Entzun dezagun lehenengo kanona. Entzun dituzue bi o domine? Pentsatzen dut entzuten dela, ez? Nola dagoen melodia bat, eta besteak jarraitzen dio melodia berdinarekin, letra berdinarekin, eta nota berdinekin. Eta hor kanon bat sortzen da. Goazen bigarren o domine entzutera. Tono bat gorago dago guztia. Goazen 3. entzutera. Beste bat. Guztia dijoa igotzen tonu bat, ez dela bat ere ohikoa, musika religiosoan horrela igotzea tonoak hasi sin más, ez. Eta azkeneko o dominea berezia da, zeia egiten da tonu originalean. Entzun dezagun 4. kanona. 3 aldiz. 3 aldiz entzungo dugu o domine. Eta ofertorio hontan, horrela, harmonia pixka bat gehiago azpimarratzeko, rekiem osoa dago ren. Retik aldentzen da, retik hurbiltzen da, re maiorra, re menorra, hau guztia. Eta kontua da, ofertorioaren bukaran amen bat entzuten da, izugarri amen polita, eta zergatik da hain garrantzitsua amen hau. Uzten du esaldia oso ilun, oso ilun, baina derrepente pila bat iluminatzen da, pila bat, eta da sostenidoak gehitzen hasten delako. Adi. Izukizton polita da, hemen hau, berdin ditzu esatez baina. Ez polita da, bai. Izugarri polita da. Asuntoa da. Ofertoria dago re maiorren, ditula bi sostenido, ¿vale? Horrekin gatu, sin más. Amen hau bukatzen da si maiorren dituela 5 sostenido. Sostenidoak gehitzen baldin badizkiogu partitura bati, aigea dirdira sortzen. Dirdira gehitzen, gero ez da gehiago. Orduan, ez zait kasualitatea iruditzen amen hitzakin sostenidoak gehitu nahi izatea, eta geroz eta gorago eramatea melodia, geroz eta gorago, geroz eta ze bestela re baten bukatuko genuke, baina ez re sostenido baten bukatzen dugu, pixkat gorago bukatzen dugu. Eta ez zait iruditzen kasualitatea kompositoreak aukeraketa hori itea. Osea, da, 100% aproposin da. Eta ez da ahotsek eraman naute ona, ez.
bilatuta dago. Bestela, hitzak oso garrantzitsua dira Requiem baten, eta infernu hitza askotan beruntz egiten da, hemen guztiak gora egiten dira, hemen gora egiteaz gain tonua ere aldatzen dugu eta dirdiratsuago egiten dugu. Eta nik gomendatzen dizuet albali mazute etxian, eta etxian ez, albali mazute zuzenian entzun. Ze oioipurdia, dudai gabe. Abitxeteko diguzu, gure Euskal Antzokietan hau zuzenen ikusteko aukerarik balima dago, gure entzulekin elkarbanatzeko, baina ez da hain erresa izango, ez? Deban intzuten, aspaldi, eta ez da hain arraro hau aurkitzea, baina egia da abes batzek egin behar dutela. Hau, normalian hori, abes batzek antolatzen dute, ez da etorriko kanpoko abes batza bat hau abestera. Zorionez, Euskal Herrian maila handiko abes batzak ditugu, duela gutxi... joan zaiti izena. Esteban Urzelaik zuzentzen duen abesbatza? Suar gizon korua. Hori da. Agian eukiko dute grabatuta euskalo, baina bai da nahiko oso korrido, digamos, hau abesbatzen artean. Da oso pieza polita, laburra komila askoren artean. Ari gara hitz egiten... Requiem de Fore, ren. Remen horren ez da, zeda ren. Zedago remai horren eta remen horren, bietan, baina bueno. Guazen jarraitzera. Mozarten edo berdiren Requiemekin konparatuz, Requiem hau ez da bat ere melodramatikoa, baina bat ere. Eta horren adibidez, Requiem gehienetan, nola da, responsoria ez, hainetzaite etorriko hitza. Bueno, egiten dago zati bat dena demora guztian jainkoaren haserrea azpimarratzen dituzten kantu ezberdinak. Bueno, pues hemen ez dago. Ez dago horrelakorik. Uste dagoela minutu bat, diesira bat, alegia la ira de Dios, ez, hori guztia. Eta hori, minutu bat, ez zaio dedikatzen zati oso bat. Adibidez, Mozartek dauka lakrimosa osoa dela, nik uste zati ezagunena. Eta Requiem hontan ez dago. Ez da eriotzaren haserrea... Gaurko egunez jai ezan Mozart. Bai? Abira. Joder, pues ja urteak ez? Pues ja urteak ez? Ja urteak ez? Ointxe kontatu naiz? Urteak... Irureun edo? Ez gaurko egunez hil egintzen. Orduan gutxiago. Orduan gutxiago. Bai, baina hogeta gutxiago. 1781. Hau da, duela 232 urte. 232, joder. Bai, joder. Bakizute fosa komun baten botaz dutela? Osea, ez zuten bat ere bere eriotzakin. Gauzat esango dizute, Foren Requiema, koru desentek egiten dute Euskal Herrian, Orfeoiak sarri egiten du, ez dakit azken aldian egin duen, baina Bilboko akelarrabez batzak iaz egin zuen. Esteban Urzelaik oraintxe esan digu. Bueno, jake elkarrizketa friki hau sortu den, erantzuna emango digu. Benetan, Requiem nahiko... Eske oso polita da, normala da egitea, da sarri entzutea, da aukera bali mazuten, nik gomendatzen dizuet entzutea, orkestarekin edo organoarekin, pentsatzen dut hemen ohikoena organoarekin entzutea izango dela, baina gomendatzen dizuet eguneko egun. Osea, ez erligiosoa, osea, musikagatik eta jazta, osea, horregatik besterik ez. Ba hori, diesire entzun dezagun, daukala hori, minututxo bat, hola, haserre puntu bat, Requiem honek, baina bestela, ez dauka jainkoaren haserre gehiago. Barkatu, Maialen, zein... Diesire, 10. Hau. Zintzuten. Guapo, Oso polita. Egia esan bai. Honen ondoren, hau dago Liberame zatiaren barruan, dela baritono solista batek abesten duena, eta honen ondoren Liberame berreskuratzen dute, eta berreskuratzen du koru osuak, nola unisonoan, osea, oso austero. Pentsatzen dut, unisononek oso ondo funtzionatzen duela orkesta ere harmonizatzen ari delako, ez? Bestela bakarrik igual pixkat soil geratuko zen. Baina akorde hutsak dira, Osea, ez dago trama egiten, dira kolpeak eta akordeak, baina koruak
ez du akorderik egiten bain artean, osea, unisonon daude, kriston indarra hartzen du nik uste gaina piano baten, osea da, drama eta karga kentzen dio, baina alare unisonan egitea inbeste hots batera, bai da horrelako, ematen du hasieran baten kantua zena guztien kantua bilakatzen dela horrelako zerbait. Neri sentsazio hori ematen dit behintzat eta iruditzen zait antiklimatikoa, precisamente. Osea, horren bila, drama bilatu beharrean normaltasun bat bilatzen dula, nere iritziz, nere iritziz. Bai, uste dute, entzulen artean horreite pentsa dezakelare, bai. Jo, eta hemen drama kenduta dago, ez? Bueno, badago estiloaren beraren eta garaiaren kolore hori, badela nahiko, ez? Ez pentsa, 15 urte ez. Zuek hau ez dramatiko dela esango zenukete? Eske berdiren rekiemak ditu... Berdin pasatzen da. Falta zen gaurkoa, Falta zen gaurkoa. Bueno, a ver, berdiren rekiemarekin konparatuz gero, dala 12 urte edo 15 urte ez dakit iristen dan. Lehenagokoa askoz ere lasaiagoa da. Nik berdiren rekiema entzun dut, eta izan zen nolako en plan, hiltzaite, ja, ez dakit, osea, sentsazio hori nekan, bai, den plan, damakizu ordu bete hiltzen, eta etze hiltzen. Sentsazio hori, osea, operetako ariak bezala. Hostia, hiltzaitez, ja. Ez, baina ulertu jazue, osea, ulertu jazue esan naeten, osea, drama konstantea, iluntasun konstantea, eta ez dakala, nire iritziz bintzat, ez dakala saitasun punturik, da, bueno, jazta, agonia honekin bukatu zazu, mesedez. Ia da, El pianista pelikulan badagoela escena bat, zeinetan soldadu batit tiroa jotzen dioten, eta iten da, horreka galtzen duta, pixkat aurreraka erori, gerora atzera, gero berriz aurrera, atzera, eta aurrera erortzen denean, ja, ziplo, hilda, ikusle bezala esaten duzu. Bueno, bauen garaiei. Ba hoixe bera. Dago opera bat, Dido Ieneas, Dido sartzen du uste, osea, puñal bat edo sartzen du tripan, pues ez dakit ordu laurden tardatzen du niltzen, abesten dagoen bitartian, eta esatezu, amiga, osea, ya está bien, no sufras innecesariamente, baina, bueno, hori ja beste kontua da. Baina bai, niri berdiren rekiemakin sentsazio hori etortze zait, dala sufrimendu konstantea eta tristura konstantea da, ordea foreren rekiema dosi txikietan dakazu beldur hori edo pena hori. Bestela orokorrean da hori lasai hiltzarena, lasai joatearen abestia, nik uste, lasai joatearen kantua, holako zerbait. Eta, de hecho, horren inguruan hitz egingo dugu. Guazen Sanctusaren hasiera entzutera. Argi pila bat duen zatia da eta harmonia aldaketak mistizismoa besterik ez dio ematen. Bai, motxak dira, bai. Oso harina, oso ba hori, ahotsak super lauak, super garbiak, eta beste bat adibidez, inparadisum, dala adibidez normalean erabiltzen ez den zatia, liturgiatik kanpo dagoen zatia da, baina forek zerbait ezberdin egitearren gehitu zuen, eta harinagoa da, haizez beteta dago, eta da espiritua goruntz igoko balitz bezala horrelako zerbait. Bai, oso liberatzaile bezala. Hori da. Bueno, inparadizun, hori paradisuan, ez? Osea, hori esan nahi du. Honek ez du esan nahi, rekiemean zehar ez dago honik indar eta sakontasunik, edo sakontasuna daukaten zatiak, adibidez, Sanctusean klimaks bat dago brutala dena eta Newsdayaren bukaeran eta baitare, baina bueno, Sanctusaren klimaksa nahiko nuke entzun zen, Osana in excelsis esaten dunean, iruditzen zait momentu bat superpotentea.
zuzenian te despeinas. Osea, benetan, nik gogoratzen dut 2015an debako itzuri abes batzak eta ustez sora luzeko Andra Maria abes batzaz naiz gogoratzen oso izenez, ensaio eta jun berri zanuntze organoekin registratzen neon, da baitare lagundu itenean pianoekin noiz behinka. Osea, hau entzuten un bakoitzen hau, eta beste momentu batzuk, osea, ezin nun ensaioakin, osea, jotzea justen nion. Osea, eske gehiegi, osea, koru batek gertutik abesten dizunean, nik uste dela musika erreakzio zuzenena. Osea, instrumentuak baino askoz gehiago. Ahotsak dakan potentzia ez dauka beste zerk nere iritziz, Baina, bueno, oain entzuten nahi geana, ja bukatzeko da, 3 zati solista ditu Rekiemak, Ostiasa, Liberame eta Pie Jesua. Bai, hostias deitzen da, bai. Julen den aurpegia. Nabarmentzekoa da solisten ahotsa dela oso laua. Pixkat umeen koroa balitz bezala, edo hori imitatu nahian nolabait, baitare karga kentzeko. Eta vibrato gutxi du, soinu finagoa da, garbiagoa eta inozenteagoa. Eta Pie Jesu da igual Rekiemeko pieza hola delikatuena eta horrekin uzten dizuet. Ba, entzule, 20 minutu falta dire guardiko 12etarako, Pie Jesu honekin egingo ditugu rengo minutuak, eta laizter, Durangora begira jarriko gara, zuzen ere bihar abiatuko delako Durangoko azoka, eta tira, azken kontutxo batzuk, playlistari biztazo bat, gure gonbidatuen zerrendare botako dizuegu, dobintzat batzuk kontatuko dizkizuegu, zeurrengo egunetan, euskal kulturaren edo sortzaile biosfera horren elementu asko behintzat gure mikrofonetatik igaroko dira. Maialen Teiabide, zu Durangotik izango zara? Ez dut uste, baina igual bisitaren bat iten dut. Bueno, bisita egiten baduzu, antxe pasa eta agun mikro jarri eta jarriko zaitu guizketan. Ez da beharrezkoa. Egun honesan da listo. Baina esan dizut, ez daukazu Pie Jesuren inguran itzien beharrik, besterik gabe kontatu zer mutzaben, moldatzen gara. Bueno, bale. Zaindu izan ondo? Berdin. Denbora ematen landakora 12etarako iristeko, ez da? Justu xamargo, Juri. Sekulako performance antolatu dute. Bai? Orain? Bai. Inaugurazio... ez, bihar izango da. Claro. Gaur montaketa lanak. Ez da giro izango orain landakon. Ez. Antolatzen ari dira. Estres puntxu bat biziko dan, bai? Karroa gaur. Bihar 12etan izango da inaugurazio ekitaldia. Amaiale Jarreta artista plastikoak eta Janire Txabet antzari vertikalak ingo dute. Arte performanza. Eta orduan, iristeko denbora mango digu, ez da? 12etarako? Egongo gara eta 12etan agurtuko dugu saioa. Listo. Nik uste baietz. Listo, bale. Lasaitu naiz. Ikusi ditut argazkiak Twitterren, jendea batze bilela garabi batzuk ikusi ditut, landako gunean, ikusi ditut kutxa ugari, beraz jendea badabil antolaketa eta montatze lanetan, eta orduri jarri naiz, baina ez bihar hasiko da.
Bihar hasiko da Durango, eta bihar Durangon izango dira sortzaile asko, baina bada euskal sorkuntzan berebiziko garrantzia eta pisua izan duen sortzaile bat, bihar egongo zena eta gure artean dagoeneko ez dagoena, Julen. Bai, Joxan Goikotxea musikariak emandu albistea, Alan Griffin hildela, Euskal Herriarekin lotura handia izan zuen musikari irlandar, gipuzkoartua, bezala aurkeztu dezakegu, 1952an Irlandako Clare konderriko Enisen jaio zen, eta literatura lorreko doktoretza baten aitzakian Donostiara 1984an iritsi zen, eta une hartatik bertatik euskal musikara hurbiltzen hasi zen, eta euskal musikan modu nabarmenean barneratu zen. Urte haietan, bat kantari eta talderekin kolaborazio ugari egin zituen, bai diskoen grabaketetan, eta baita zuzeneko emanaldietan ere, hasieran, Txomin Artola eta Maia Zubiriaren folklore sorta proiektuan aritu zen, eta geroztik, Xabi San Sebastian, Juan Mari Beltran, Joxan Goikotxea, Gorka Kenner, Benito Lertxundi, Olatz Zugasti, edo Xeber Euskitze bezalako artistekin aritu zen, eta bere ibilbidean erreferentzietako bat izan den taldean, Alboka taldean, urte askotako ibilbidea egin zuen. Multi-instrumentista bezala aurkeztu genezake Alan Griffin, eta berak jotzen zituen instrumentuen artean, ez dakit oso ondo nola esan ere auskatu behar den, William Pipes Irlandar gaita, Tin Whistle txistua eta Alboka nabarmentzen ziren. Beraz, hortxe albistea, Alan Griffin, Euskal Herritartua zen musikari irlandarra hildela. Berazken kolaborazioan artean, hause, Martxan Santur, Martxan eta Santur, Mugen dantza diskoan, Kami proiektuarekin egindako kolaborazioa, baina esan da bezala, Alboka taldearekin, edo Alboka proiektuarekin lan andan egindakoa, eta tira, hemendik besarka da familiari, eta haren lagun gertukoenei, tartean, Joxan Goikotxea berari, izan delako ez, haren azken urte askotan, bide lagun oso gertukoa. Amabos minutu guardiko amabietarako Goiuri Ezeiza Arandiak esan digu, montaketa lanetan dabiltzala bertan, giroa estresante xamarra dela Julen Goikotxeak, nik honako zalantza daukat, eta Palentino nola egongo da ordo betan? Ez dakit. Palentino nire prestaketetan, generoa sartzen eta hariko dira. Egin noski, hori ez da errexea izango kalkulatzea, zenbat kilo patata gehiago behar ditugu egun hauetan, tortilla patata gehiago egiteko, horrelagak ere, egia da, ez dugula pentsatzen, normalean, baina bai, Palentinon prestaketa lanetan hariko dira, inguruko hoteletan ere hariko dira, maindiri garbiak jartzen eta horrelakoak, ze badakigu ez, artista askok, orduak pasatzen dituztela landakon, eta beraz lo egiten dutela Durangon, beraz, bai, prestaketa lanetan mundu guztia. Pentsatzen dut prestaketa lanetan hariko direla baita Euskal Eskultore Elkarteko kideak, han Durangoko azokaren aitzakian ere erakusketa bat antolatu dutelako Durangon, eta hori ere prestatu beharko da, obrak leku batetik bestera eraman, batzuk txikiak dira, besteak ez hain txikiak, eta horrek ere bere lana izango du. Ari da sortzen, ez? Durangoko azoka beraren inguruan, beste erakustoki asko sortzeko joera hori ez, Durangoko puntu ezberdinetan, betiko plaza horretan, baina beste lekutan ere ikusten dira, erakusmai ezberdina jarrita, bazuk esan duzuna, eskultura izan daiteke, edo izan daiteke beste dozein disiplina, beraz, Durangoko azokaren bueltan ere ari da, beste azokatxo bat sortzen. Eta talogiak? Preste egongo dira talogiak. Taloak uste nun urrezko lingotea zirela duten prezio horekin. Ai! Justen gero, maialentea bide joan daño, gero uste du Julen zintzua dela oso, tira. Zurra alda. Xiligen nahi. Ezia behartu hemen, behar ez zian gauza kontatzea. Lilo proiektua entzuten ari gara, Euriaren kolorea, eta Lilo bada, adibidez, gure estandetik, gure bigarren kafearen setetik, igaroko den taldeetako bat, proiektuetako bat, Goiuri, baina ez da bakarra izango. Ez da bakarra izango, Bakizu, aurtengo egitarauak 275 ekitaldi hartuko dituela. 275, nik joan nahi dut batzuk ikustera. Hori 5 egunetan zatituta, eguneko zenbat ateratzen da? Ez dakit, baina... Zuek azkarrak zareten, kalkuloke. Zema barkatu, Julen? 275, zati 5. Mordoska bat, 40 eta 15, 55, zenbat, 60? 53. Pentsatzen nuen, 60 piko esan dezu?
253 ekitaldi. 253 zati bost egin behar du. Eguneko zenbat ateratzen hori egiten ari nintzen, baina. 265 ekitaldi. 265, orduan ez 253. 265. 50 izango lireteke 250, ezta? 53 ekitaldi. Ni espaldi galduniz. 53 ekitaldi eguneko ateratzen da, ez? Hori da. Bai. Pentsa, 53 ekitaldira joan behar balin baduzu. Ezin duzu. Ezin izkoa da. Ordutikietan ere koinzidituko dute. Nik uste dut horretarako egiten dutela, ja aurrez duela aste batzuk ja jarri zuten egitaroa webgunean, jendea pixkat joan dadin antolatzen, ez? Zer ikusi nahi duzun, zer ez, zer eman beharko diozun lehentasuna, esan bezala dena ezin delako, eske 1000 gauza daude. Baina nire nintzen gureaz, guk ze izango dugun. Baina hori kontatu behar dugu? Ez dakit, baina hori esari nintzen esaten. Eske mobilerekin ari zinen ez da izertan eta... Gauza garrantzitsuak. Bai, ziur. Bueno, errepaso bat egingo dugu. Guk zer daukagun, oraindik ere ari gara, dena esaten hasita. Bai, dena esaten hasita, saiontan gauzak gordezaleak ez gara. Oraindik badira, itzordu batzuk, baieztatzeke ditugunak. Baina, orokorrean, bihar, asteazkena esaterako, gurean izango dugu Aritz Pardina. Bai. Aritz Pardina, idazle lanetan. Ibai hauak liburua idatzi du. Hemen bigarren kafean izan genuen. Baina ez idazle lanetan. Ez, Intza Unanurekin gitarra jotzen. Ara? Horrelako egora asko ematen dira, musikari eta idazle dualidade hori edo bikotasun hori badutenak. Aritz Pardiranen liburuan pixu handia du musikak, beraz, nik uste dut Aritz Pardina ezagutzen ez duenak ere, jakingo duela liburu irakurtzen, Aritz Pardina musikaria dela. Ziurrenik. Baina sorkuntza soietik edo sorkuntza kulturaletik aratagoko edukiak ere izango ditugu biharko saioan esaterako. Izarkon inguruan ariko gara. Bueno, hor planteatu dute zalantza bat, galdera bat, eta uste dute erantzuna interesa handiko dela askorentzat. Noiz eta nola eman bar diegun erabei lehen mugikorra. Hemen dagoeneko mugimendu asko dago. Hori nolabait atzeratzeko. Jaiza Arri Zabalaga izango dugu gurean, eta haren atzetik, Jon Arretxe, muskera amarruaken inguruan aritzera. Bai, Tureren liburu berria, Tureren abenturak aski ezagunak dira dagoeneko euskal irakurleentzat, baino badator bere berriarekin, musker amarruakekin, eta badakigu Jon Arretxean ibiltzen dela ereineko estanean, ia egunero, beraz, uste dugu baietzola saltotxe bat egin eta gure setera etorriko dela liburua hitz egitera. Galdetu beharko diogu telesaiaren inguruan ere. Hori da. Bai. Eta lehen esan dizuegu Lilo izango genuela, baina Jainire Arantza bere izango da gurean, esan ezinen lan berria erretratu bat orkesteko, goizeko 11:00 izango da gurean, eta eguerdiko ordu batak inguruan ahotsenean izango da. Ordu batak eta 20an joko du ahotsenean orkestuko. Izango gara guztia esaten hasita. Bueno, eta 11:00 esan dugu, baina gure entzulei abisatu behar diegu, Durangoko azokan ordutegia pixka bat lausoak izaten direla, eta ibiltzen garela, hau berandu dator, lehenago etorri da, tal, beste norbait hartu dugu, harrapatu dugu. Gu ere lausotuta ibiltzen gara. Hemendik pasada ez dakit nor, eta ekarri dugu gurera, beraz. Ez errez galtzeko, saio osorik gentzu. Hori da. Eta bestela ondoren, plataforma digitaletan harrapatu, badakizue gero Twitchen, YouTubeen, Facebooken, Twitterren leku guztietan izaten dugula gure streaminga, eta Durangon gainera gure artista gonbidatuak ikusteko aukera izango duzu, eta tira, baduka bere xarma. Eta ondoren, egitasmo berri bat ere ezagutuko deku, eneko bidegain gurean izango da, Julen? Hori da, Mondragon Unibertsitateko irakasleak, hortxe Beziber izeneko egitasmo bat egin dute, TikTok, Euskara, guztiak ere uztartu horrela ikerketa moduko bat egin dute, eta ikerketa horrek emandakoa azalduko digueneko bidegainek, eta horrekin lotuta, Euskaltzalen topagunea ere tartean den proiektu baten bueltan, Demasa izeneko proiektuaren bueltan, Euskaltzalen topaguneko ordezkariak ere izango ditugu biharko saioan. Goiure, ez da ikontroluzaren nola egin duatola txanda pasa baino, zalantzan geratu naiz Beziber nola esan bartzen, Julen, eneko bidegain dator eta konpondu jazun mesedez. Antziak fardoa. TikTok ikusi duzula eta esan duzula hau ez da niretzako. Zu urruti zaude, eza? Lehen mugikorra duten nerabeen gandik, TikToka euskeraz erabiltzen duten erabiltzaien gandik. Bueno, a ver, ez daike flipatu, Txantxazan. Donostiako hirian, globoko saltzaileek irudikatzen dute bizitza. Gizartea izkutuan, amodio prekarizatuak, Tinderren baute da berorik, besarkadarik kale iskinetan. Tira, hori asteleneko menua, baina asteartean gehiago izango dugu, Xabier. Barkatu, astezkenekoa, hori, biharkoa.
Hori, esan dut? Astelena esan dut. Bueno, Durangoko azoka bihar azten dut, bada pixat astea bezala, aste azkena da. Ostegunean beraz, Xabier Mendiguren oso latza izan da lanarekin etorriko zaigu. Bai, eta kaso izango da ez, azokan mugimendu gehienetako eragin dezaken lanetako bat, ikusmina sortu du, egia esan lan honek, Xabier Mendiguren azken lan honek, gero ikusiko du horri ere estadistika eta zenbaki dantza horri ere, salse horretan ere murgilduko gara, ez? Apur bat azken egunetan eta... Egia gertatzen dela Durangon, Durango urtean behin izaten dela, eta beraz liburu batzuen aurkezpena Durangon egiten da, baina egian liburua, ez dakit, martxoan argitaratu zen. Baina beste liburu batzuk, Xabier Mendigurenena kasu, ez da, uste dut irailean edo urrian ez dut oso ondo gogoan noiz argitaratu zen, beraz nahiko labetik atera berri dago, eta bai nik uste dut interesgarria izan daitekela. Baina badakizu, Durango ez dela literatura soilik, musika ere badela, eta beraz, Kadira taldea ezagutzeko aukera izango dugu, elkarrizketatu egingo ditugu, gerora arituko dira ahotsenean, beraz, ea zer kontatzen diguten, agian urduri egongo dira, edo agian, ez? Hori pentsatzen nuen, esan dute, musikari bat ahotsenean jo baino ordu terdi bi ordu lehenago, akaso ja inigo, kirioak dantzan dituela, sabela, entximeleta dituela ebiliko da, ez? Edo akaso beste kontzertua jotzen? Hori ere gertaliteke, norbaitik gertatuko zegoela uste dut, ez dago, Juri? Baliteke, bai. Ez dakit nor dagoen urduriago, bi kontzertutan parte hartu behar duen musikaria, edo bi kontzertu horietan teknikari lanak egin behar dituen gizona. Aizue, badena etxean eta kontatuko dizuegu, bihar esan ez ginen kontzertuan Julen Goikoetxea teknikari lanetan egongo da, eta ni ohiko moduan teklatu eta basuan, baina handiken bizpahiru ordutara postal koleksionistekin izango naiz, kantatzen eta gitarrarekin, guk ere antxe diskoa, ez usteko kantak orkestuko dugu, egi guztia kontatzen hasita, gaur behartzuen plataforma digitaletan, baina ez da iritsi, eta gauza ederra da hori, ze ez usteko kantak izeneko disko bat ez ustean iristea Durangoko azokan zehar behar duenean plataforma digitaletara, da justizia poetikoa. Hori estrategia da. Poesia pixka bat kenduko diot kontuari. Zuk badakizu noiz iritsiko den? Ezpa? Gaur iritsi behartuen, eta ez dago orduan. Spotifyen menpera egia da, abisatu zidatela. Ez dakigu, astearterako ez da iritsi gani. Zue jarri asteartea eta iritsi dadila iritsi behar duenean. Bitartean, diskoa erostea besterik ez duzue Durangon, antxe izango gara, molatu produkzioaken estandean, bai esan ezin, bai postal koleksionistak. Eta Julenek horrere teknikari lanak egingo ditu, hori da kontua, beraz, asteazken potolo daukagu. Ederra. Nik horri gehitu behar ditut, bigarren kafe bat. Egia esan, Durangoko azoka pixkate intensito dator, Bai. Gauza garbi izaten antzita. Irratsaio bat eta 3 disko orkestea Durangoko azokan, igual gehiagitxo, Esaten, nire Behobia Donostia edo nire Bilboko maratoia edo Iruñako Harresiaren lasterketa, niretzat Durangoko azoka da. Horiek ez ditut egiten, beraz, orain nire maratoia Durangoko azoka izaten da. Galdetu gabe erantzun ez da nahikoa, baino Eta gaur bertan, hemen dena kontatzen hasita, gaur bertan zuzenean ginela WhatsAppa bidali digu, Lider Nandok, galdu ditut konversazio hau, eta galdu ditut konversazio, noiz geratuta ginen, Lider Nando ostiralean, 8an, goizean, lehenengo tartetxo horretan, 10 laurdenetan? 10 inguru. Ados. 10 inguru, etor dadila, eta kontadizagula bere liburuaren berri, ordurako irakurrita izango dugu, eta galderatxo batzuk ere suertatu zaizkigu dagoeneko, eta ea zer kontatzen dugu. Haren atzetik Irati Goikoetxea dator, Julen, nor lana orkestera? Bai, irakurtzeko aukera izan dugu, eta hausnarketarako bidea zabaltzen duen liburua da, eta irrimarraren ilustrazioak ere baditu liburuak, liburua ere esaten dela modu fisikoan etxean izateko liburu polita da, eta ikusiko dugu, Irati Goikoetxea zer kontatzen digu. Etxean edukitzeko liburu polita da, baina zuk ekarri Durangora, sartu maletan. Motxilan daukat. Bale, guztiona da eta. Hau da, bronka bota beharra. Guztiona da. Nork esan du nirea denik? Bueno, zuk esan duzu etxean jartzeko oso politia tal, eta iruditu zeitor bat zegoela subtexto bat. Gaizki zebiltzan. Bale, barkatu. Traketx zebiltzan. Barkatu. Eta horren ostean, Siliti izango dugu gurean, Bilbon finkatutako proiektua dela esango dugu, Rokein lehiaketan irabazi zuena joan den urtean, eta, dagoeneko Xabier Barruti eta Ibai Ziligatoko osatzen duten proiektu honek, sortu du, kritikaren alako onespena. Gainu lertu dut taldearen izena.
Bai, silikatu eta barrutiatik. Silikato gehi barrutia, silitia. Rock mistikoa, pop jostagarria, denetarik eta hori ere entzuteko aukera izango dugu noski, eta gurean izango ditugu bi protagonistak, hain zuzen ere, silitiaren inguruan aritzeko. Ez dakit dena kontatzeko denborarik emango digun. Ez da konbeni kontatzea ere. Baina gauzatxo batzuk gehiago oraindik kontatuko dizkigu entzulei. Eguneko azkena bintzat. Eguneko azkena, zaintzaren ariak lana izango da. Bai, Felix Arrietaren liburua zariko gara, zaintza badakizue momentu honetan badela gure egunerokotasunean erabiltzen dugun hitza eta auzia hemen erdigunean dagoela behingoz, eta horren arira, zaintzaren ariak liburu idatzi du Felix Arrietek, eta gurera gerturatuko da, dagoeneko esan digu ze dotoreak gure seta. Beraz... Eta oraindik ez dugu montatu. Baina joan den urtekoa erakutsi diegu, bai. Bueno, larun batean Iker Martínez eta Zaldi Errenak dokumentala aurkeztuko dute, eta antzi izango dugu Iker Martínez gurean dokumentalaren estreinutik atera berritan. Miren Agurmea beren itzuleraken inguruan ariko gara, Jasone Osorore gurean izango dugu, Galder Izagirre, Miren Artetxe, Eli Pagola eta Maitane Gartian dia, Muzak taldeko laguna, Kristina Berasain, Saharari kantari, liburuari buruz, eta baita horren giroan aurkeztuko dugun diskoaren inguruan, eta abenduaren 22ko kursaleko kontzertu, berezi horren sarrerak ere dagoeneko salgai direla kontatuko digula ziurre nago, baina poliki agurtu egin barko dugu gaurkoa bagoaz traste guztia jaso entzule, eta Durangora bidea, oraindik batzuk maleta egiteko daukago, egun luzeak izango dira Durangon, Goiuri kuleroak behintzat asko hartu. Egun horietan, badakizu, aurrera atatzera, parrandak asko behar da. Kuleroak beti. Bai. Beti. Zu, 7 egunetarako irtetzen bazara etxetik, 20 kulero. Hori izan behar nuen. Uste nuen 7 izan bartzen, nola da izan behar nuen. Gutxi, bai. Kulero asko eta arropa lodiaz, hotz izango dugu Durangoko azokan, baina zuen hurbiltasunak ere goxatuko gaitu entzule, handik bazabiltzate etorri kaso egitera, ezagutzen ez badugu ere elkar, esatera, izue, bigarren kafearen entzule gara, eta antxe izango gara. Bagoaz, Julen Goikotxe Arbegozo, etzira arte, bihar zuk jai daukazu. Hori da. Ondo ibili, animo. Jai nolait esatearen. Bigarren kafeti bai. Goiuri Zeizarandia bihar arte. Entzule, bihar goizeko 10:05 betik ordutegian Durangoko azokan, asteburuan hori bai, larun batetik igandean eguerdiko 12:00 ordubietara ariko gara. Joango gara egunero guztia kontatzen, besarka destuak, zaindu, aio! Keep calm and bigarren kafea.